etorri zen ez dakit edo abixatu gabeko batzuk etorri zen delako, edo, bueno, denak ondo aktuak zen noski. Saio hasteko, bueno, gaurkoa pixkate izango da ziklo baten hasiera. Bi saio egitea aurreikusi ditu printzipioz, gaurkoa izango da lehenengoa, eta azaroan 7 egingo dugu bigarrena. Saio hau grabatzen ari gara, gero zuek saio hau eskolara eraman ahal izateko. Baldin eta zuen intereseko baldin bada. Ideia hortik dikoa pixkat, bai? Eskolara eraman, eskolan ikusi, eskolan honekin lana egin, eta gero azaroaren 7 baino lehenago, bidali behar diguzue gure feedbacka, zertan sakondu nahi duzuen eskatu. Hau da, gaur egingo dugu marko orokor bat azaldu, eta marko orokor horretatik pentsatu nahi dut, edukiko dituzela interes zehatzak. Asko interesatu zaigu guri zuen interesak zeintzu diren jakina, hobeto apuntatzeko eta hobeto zehazteko, bai? Bueno, hasiko gara bideo bat ikusi, hotxa da, baina pixkat kokatzen dago. Eskerak holaxe izan behar zuen. Izan, bideo jarri nahi dizuet, bideoan izena da LPBL, Project Based Learning edo inglesez hortik dator, bai? Ikasketa proiektuetan oinarritzen dugun proiektuetan oinarritzeari buruz ari da, eta 5 pasos aipatzen du. Eta horren bila etorri bali bazarete, antxe dago atea eta honenago antxe bertan jutea izango duzu, holakorik ez duzu. Hori askotan gertatu zaigu eskola txikien dinamiketan, beste arlo batzutan sakontzen saiatzen gara eta errezeta magikoak ez ditugu ematen. Baina badaude, hau da, interesa baldin baduzuen nik bilaketa bakar batean bilatu nituen introducción al aprendizaje basado en proyectos, paréntesis ABP o PBL. El PBL en 5 pasos. Ejemplo de planificación de un proyecto de aprendizaje. Aprendizaje basado en proyectos PBL de lectura y escritura. Proyectos, ejemplos. Hori hor dago, eta bilatu nahi baldin baduzue, eta hortan sakondu nahi baldin baduzue, aukera badaukazue. Baina guk gaur ez gara pixkat, ez gara hortan eroriko. Edo ni bintzat ez nuke hortan erori nahi ez da. Horregatik, Mirenek eta Koldok, eta dira gure gonbidatuak gaur, esaten diate ez direla adituak, baina nik esaten die baietz. Azkenean, gaur egun jende asko dabil, aditu gabe, aditu dira esaten ari dana. Inoiz umekin egon gabe, asko dakina proiektu bidezko metodologia edo beste edozelako metodologia. Kontuz, niri ez apuntatu begiekin badazpada, nire ere hor txegon nahitik eta. Baina, justu Koldo eta Miren dira, adituak hortan umeekin aritzen eta proiektuak diseinatzen eta proiektuak lantzen, eta horregatik gonbidatu nituen. Zuetako beste edozein luzatu nizazueken bezalaxe gonbidatzen dut izta. Eta gaurko saioan egingo dugun ibilbidean gustatuko litzaidak hastea bakoitzak izan duen ibilbide profesionaletik. Odaz, nondik iritsi diren proiektu bidezko metodologiara ezagutzea gustatuko litzaiake, bakoitzak izan duen ibilbide hortan pausorik edo gertaerarik kualitatiboenak, aldaketa kualitatibo esanguratsuak sortu dituen gertaerarik importanteenak iskat lagun bilduz, bai? Odo Miren, zuri eskatuko dizut, hasteko. Bueno, ni zerainen nau, eta hona iragorte, Mikelek esan dagoena jarraituz, egisa da, nik Eskoriatzako Unibertsitatean ikasi nela, eta hain ja ikuspegi eraikitzailean oinarritutako, nola irakuste prozesua nola izan bertan, ikuspegi eraikitzailean gehienean asentatzen dela. Orduan egisa da, hori hartzen gintzela sartzen, oinarri teoriko horrek. Orduan ja handikatean izanean, eskolatan lan iteko zela izan biako litzaken niretzat, bide hortatizik joan.
Eta gero nire ibilbidean eukio sorte handisa, zergatik jo naizen eskola gehien eta autokausatenak handixak edo txikixak izan, gehienetan proiektu bidezko metodologia autokausat. Kenduta lekun batzutan, fitxa bidez egiten zala, baina ni aurrezkuntzako naiz, Eta, eukinen lehenengo topaketa testu motakin izan zen unibertsitatetik urten da beriala, bigarren urtean ero, eskola baten, aizela testu motak lazela landu behartzien, da zestak izan, da hori ja, testu motan ikasten hasi nintzen, zeintzu zian, zelakoa, ze irakutzi bizan, zela irakutzi bizan. Gero, baito gauzat baita proiektu bidezko metodologiken lanitea, eta gero egisa da, ja, oin 7 urte aterri zonela Laguardian, eta hanto gauzaten ereduko irakasle izatea gela baten. Eta zan, ereduko eskolat eta ereduko zazutun bi izatixak. Baina ereduan, eusen adinak nahaztuta. Eta nahi ordu arte igual proiektu ez haitu nintzen, baina sekula ez adinak nahaztuta. Eta han fitxa bidez iten zuela. Eta orduan zeuken, 2 urteko bere fitxa, 3 urteko bere fitxa, 4 urteko eta 5 urteko. Eta orduan konturatu nintzen, ze absurdua zen, egoera hortan hola lanitea. Eta hor gurasokin hitzein da gero, da pixkat nola testu liburutatik, nola pasako ginen proiektu bidezko metodologita kontutan hartu, eta behaiek liburu horiek erositen zituztela, eta eskolak horre erantzun bat eman behar dio, eta horre ginen, negoziatzen, hitz egiten, eta onartu intzuten. Eta orduan, horre izan zen momentu biak ustartu nitunak. Adin aniztasuna eta proiektu bidezko metodologia. Eta hor pixka baju nintzen ere probakiten. Eta hortik aterri zaunen zerainen. Eta hor ja, eskola txikien filosofiakin batina, eukidot 6 urtetan erekin lankide bat ikaragarrisa izan dena, oin ez da honan erekin, baina behandik asko ikasetena, eta hori oin dagoen momentuan, guzti hori esker dara. Arnoldo? Txalde. Nik miren ez bezala, magisteritzan ez nuen zertxo ikasi, ez dut ondorio positiborik atera handik, orduko, ez da gitu, oaingo magisteritza ez da ino dama, baina orduko abintzat, ez genuen ondorio positibo askorik atera abintzat. Zorionez, segitxuan lanen hasi nintzen eskola kontzertatu batean, ondia, oso ondia, eta bitarte hortan, psikopedagogiako ikasketak ere burutu nituen, hango zikloa amaitutzat eman, edo erabaki nun aldaketa bat behar nula. Han jabetu nintzen, boligrafo gorrian jabe nintzala, irakaslean nintzen, eta listo, orduan magisteritzan ez nuen ez asko ikasi, zer egin nuen, nerekin egiten zuten hori errepikatu, azkenen imitazioz ikasi. Eta, hortikan publikorako saltoa ematea pentsatu, PT lana egin nuen aurreneko urtea publikoa, psikopedagogiako ikasketa bukatuta nitulako, beste errealitate bat ikusi nuen oso desberdina, eta handikan ja eskola txikitara sartu nintzen, hurrengo ikasturtean bertan. Zorionez, orduko zuzendariarekin ere oso hartu harreman politen genduen, eta hasi ginen aldaketatxo batzuk eta hori ematen. Duda asko izan idun nundi jo, nire hor fasetxo baten duda askorekin, nundi jo bizitza profesionalen, beste aukera batzuk ere banitun. Eta zorionez, topatzen zea jende batekin bidean, batzuk ementzadetela gaina. Esaten zait, esati zuenak hemendik, hau da bidea, zu kontarako balio dezu, segi hemen, eta azkenean, beste eskola txiki batean nago, ordukoa nire aldaketa bat behar nun, aldatu nun, eta bantxe bertan larraulen nago. Ja ez naiz proiektuka ari, esan dezaket hori, edo behintzat ez eskola osoa proiektuan, pentsatzen dut egunero berpentsatu behar dela eskola, eta berpentsatze hortan eskola moldatu behar dugula eskolaren egiturara, ezta? Eta gure eskolako antxe bertan eskatzen zuen beste zerbait, eta antxe bertan tailerretan egea, eta ez proiektuka. Edo behintzat proiektuak badaude, baina proiektua dira individualak. Norberak dauka bere proiektua, hautatzen duen hori, banakakoa, binakakoa, talde handiagokoa, baina ez da eskola proiektu bat. Beraz, ez gera adituak. Igual hemen nion ziteken beste donor, arituak bai, eta Mikelen eskaerari gu beti egia eskatzen da behak ez ez esaten, eta ez nintzen ausartu ez esaten. Orduan, nik egingo dut pixka lago, pentso bat ideia importanteena, iruditzen zaitenak,
lehen esan dizuetan horrei lotuta, ezta? Hau da, Koldo bukatu du esanez gaur egun proiektu bidezko metodologia deitzen den estandar hortan ez dabilela, baina, bueno, uste dut ideia hauekin, eta lehen Mirenek aipatu ditu, eta Koldo unibertsitate gutxi hau jaso zuela esan zuen, baina, bueno, ikuspegi konstruktibista uste dut aipatu behar dela, klabeetakoa delako, eta orduan ezagutzen ez duenak, formazioa bantolatzearen arrazoietako bat da, dagoeneko urte batzuk hontan damazkigunok ere pixka freskatu beharra, baina dagoeneko berriak izan ez arren formazioa jasotzeko aukerarik izan ez duenei ere aukera bat eskaintzea. Holakoak ere badaudelako, Elena Juntzanetik hau 7. ikasturte edo 5. ikasturtea dela. Eta 5. ikasturte baten ziklo hortan gertaleike jendea sartu zaigu berria eta ia ez da berria. Baina inoiz ez du formaziorako aukera hau izan. Hori eusteatik, importantea da gauza hauek aipatzea. Orduan ikuspegi konstruktibista oso ezagutu beharreko ideia bat da. Testu moten lanketatik abiatzen den proiektu bidezko metodologia ere uste dut gutako askoren oinarri izan dela. Proiektuak oinarritza testu motetan. Estelakoak ere gerora ezagutu ditugun arren. Adinaniztasunak, interakzio berezi horiek ematen dituzten aukerak zeintzu diren aztertzea ere importantea da. Eta gero oso importantea da lankide honen arteko harreman hori zaintzea, bai? Lankideen gandik ere asko ikasi dugula. Eta aurrera egingo dugu, eta pixkat gaurko gaiaren hildo nagusiak zein 4 puntutan banatuko ditugun azalduko dizuet, zuek gero kontziente izateko, ezta? Batetik lehenengo oinarri teorikoetan ibiliko gara pixka bat, bai? Zein diren azaltzen ari garen gaiaren inguruan ditugun oinarri teorikoak. Gero proiektuen diseinua zer eta nola egiten duten jakitea gustatuko litzaiake, bai? Zertan oinarritzen duten euren diseinua nondik abiatzen diren. Gero kurrikulumarekin sartuko gara, kurrikulumari buruz daukaten ikuspegia zuekin batera lantzea gustatuko litzaiake, eta amaituko dugu ebaluazioarekin, bai? Printzipioz saioa eskandik idatuko dut, baina gero ikusten bali maizue urgentziazko gaiden bat, kartatu beharrekoa edo, parte hartu zuen, printzipioz ideia da saioaren gidau nik eramatetik, ezta? Eta orduan, gustatuko litzaiake gaia hastea teorizazio horretik, bai? Orduan, teorizazio edo oinarri teorikoak eman dizkigute dagoeneko autore konsagratuek, edo Vygotsky, edo Ausubel, edo eta gero gai zehatzetan irakurketa idazketaren inguruan Emilia Ferreiro, Miriam Miroski bera, Elena bera ere niko talde hortan sartuko nukeia. Baina nahiko nuke zuen barneko teoria horiek zertan oinarritzen dituzuen azaltzea, bai? Hasteko, Koldo galdetuko dizuet zuentzat ikastea zer den? Ikuspegi konstruktibistaren ideia hori badaukagu, baina zuek eguneroko praktikan zer da zuentzat ikastea? Nik erantzuko nizuke aritzen denak ikasten dugu. Hau da, aritzea, egitea, ekitea ikastea dela, eta ez dugula nahastu behar ekoiztearekin. Gauza bada ekoiztea, guk eskatzea, egin behar duzu hau, testu bat, eta beste gauza badala aritzea. Badia batzuk etengabe ari dianak eta zutenak hainbeste ekoizten eta haiek ere ikasten ari dira, ezta? Orduan nik halaxe definituko nuke, ezta? Ikasi ekinez eta ekindako hori inguruarekin erlazionatuz. Ez hainbeste lotuz minimoekin eta baizik eta aritzea. Eta eguneroko zereginetan aritzea hori nola plasmatzen duzu zerainen adibidez? Azkenean, gure kasua behintzat, nola proiektu bidez zehatzen duen, lantzen dituen kurrikulumeko arlo eta kompetentziak egisa da, umiai behar itxinbixakola, itxinbixakola bere interesak zeintzu den ateatzen, baina algarbi euki behar deula baita zetako dian. Osa, esan nahi dut, irakasleok oso algarbi euki behar deula zetako aidean. Osa, aritze hortan, dano konstiente izaten behar dela, ez dela, jakin behar dugu nora doa zer.
hortako markatzen ditugulago guk ere azken xedeek eta zeak, ez? Nik uste dut atzenean ikuspegi eraikitzailea hartzen duzu oinarri, eske ja hitzak berak esaten dau bea doia bere ezagutza garatzen azkenean ez da ezin duzu nahi da zu denpa guztien zuzendu egiten nahi dian hori hori esan den aritik, ez? Osea, ez dela hainbeste zuk eskatzen diozun zerbait ekoiztea baizik eta euratik urtetzen den hori zuk gero nola baloratzen duzun eta ze itxura motatzen horri pixka. Eta gu hortan bai oinarritzen gara pixka proiektu diseinatzeko. Aurrekoan elkarrezketan aritu ginenean pixka aipatzen genuen aritu zerbaitetarako aritu. Hau da, aritzea-aritzeratik ere noski argi dago ikastea dela. Ikasten dute uneko basen dutenean, euren bizitzan dabiltzanean, baina eskolara datozenean beti bilatzen dituzte edo espazio batzuk esanguratsuagoa direnak, edo orduan zertarako hori pisuzkoa da, oso pisuzkoa da, edo ez du pisurik zuen kasuan, ez dago desberdinak izan ezak zuen bizitenetan, ez da momentu honetan. Uste praktikotasuna eta esanguratasuna beharrezkoa dela eta horregatik proiektu bat gero sartuko igual diseinuan gehiago, baino diseinatzerakoan kontutan eduki behar dugun aurreneko gauza dela praktikotasun hori, ez? Eta pixkat ekidin, betelan hori, edo ekoizpenerako joera hori, baizik eta egiten den guzti horri zentzua eman. Beharrezkoa dela esango dugu. Horreina, nik uste lotzen dela aritze hori eskola txikixek eta koin ezaugarrixekin oso zuzen lotzen dela, ez? Atzenean, eskola txikixek badako ezaugarri batzuk, ez? Eta ezaugarri horrek, evidentemente, hartzen dituzu kontutan aritze hori zentzua dauke. Hau da, ezin da ulertu aritze bat konstiente izan gabe landaren baten gauzela adibidez. Ez? Hori nola horrek ze lotura duten errealitateekin, errealitatea zenbaitetan sartzen den eskolara, o adinaniztasun batekin, esan nahi dut, gauza guzti horrek kontutan hartu behar dira uniari espresatzeko ordu izta askotan. Orduan, justu adibide ezaugarri horiei eduz, ezta? Ni obsesionatuta nago azken aldian, ez? Guztiak, zaudeten asko dakizue, adinaniztasuna bultzatzen duten tamaina txikiko eskola garela esaten dugulako, eta landa ere moan kokatuak, ez? Eska definizioa hortan biltzen gara. Orduan, adinaniztasuna bultzatze hori adibidez, nola erantzuten diozuen proiektu bidezko metodologia kasu honetan? Alde batetik, proiektua diseinatzea askotan guretzako hartzen duna daia eskola guztiako proiektu bakarra da hori. Ez da gaur hezkuntzako proiektu bat edo lehen hezkuntzako proiektua edo etapak, gu bigarren mailarte bakarri dakago, hori ere zein gara. Baina gure kasuan, baldintza bat bada hori eskola guztia aritzen dela berdinen. Orduan, adinaniztasun horri lotuta bat izango litzake hori. Beste gauza bat adinaniztasunen lotuta eta guretzako importantia dela da ordutegiak zela planteago baita. Osea, ez dauz arloka banatuta, osea, badauz emuten dira proiektuei dedikatu dauz ordu batzu, baina gero egunean ziart aldakatzen mota desberdinak gare. Orduan, igual gauzatzuk proiektukin kobrretzen ez dituzunak beste erabatek urrik ikusu, beste taldekatze batzukin, beste erabateko ekintzekin. Eta argi dau, hor, inbitana bermatu da interakzio hori. Osea, denbora guztien umeak egote interakzionatzen beraien artean berdin da eta ze da edukien. Eta orduan, guretzako igual hori izango zen, bat ordute gisa diseinatzeko orduan, beste bat proiektu eskola guztia izateko, eta gero azken xedea ere danok konstiente izateko ume guztik dakitela azken xede, proiektu horren azken xedea zein da. Txikitasunari lotuta nik uste dut adibidez proiektu bidezko metodologia oso interesgarria dela, zetik eskola txiki izate hortan aukera gaixo dakotzu umien ganako gerturatzeko, eta umia kontatzeko etxetik ze dakazen eta euren interesak zeintzu den, eta horrek asko laguntzen dau jarduerak planteatzeko orduan adibidez, jakiteko zeintzu den ume batzuen interesak, berpisteko gauza batzuk, zerbait kontatzen da benean zuk badakizu nondik tira egin hori jarraitzeko, gertutasun hori. Eta gero landa ere kokatzeana baita dauke ikaragarrizko pixua proiektu bidezko metodologian, zatik karte dutzu kanpoa teatzea, kanpoko jendea, kanpoko herritarrak barneratzea, era natural baten gainean, orduan,
nik uste hartzen nien helburua dela metodologi bat oinarri horiekin uztartzea. Hori dela pixkat egiten dena. Bai. Irudi batzuk guztuko aprobetxatuko dugu. Hauek zeraingoak dira, pixkat, oinarri teorikoei lotuta, adin aniztasunari lotuta. Eta hemen ordutegiana. Eta aipamen hori egin duzu, da ordutegiana interesanta iruditzen zait ikustea, ez da? Garbi xamar ikustea. Izan ere, proiektua eskola osoko hartzen degunean, akordo hori erotuko dira, ateak zabaltzeko aukera irekitzen zaigula uste dut nik, baina ateak zabaltzeko aukera hori maiztasunari begiratzen diogu, edo maiztasuna zenbatera inokoa da ordutegi begiratzen digunean. Nik egun ahalik eta gehien bilatzen dut maiztasun hori, ez? Lehenagian gutxixago, hori ere egia da. Nik gehituko nioke ordutegiak daukala bere biziko garrantzia, baina aldi berean arloen sailkapen horrekin ere puskatu behar da. Ze arloak sailkatzen baditugu matematika, euskera, gaztelania, ingelesa proiektu baten barruan, segurazki ez dugu adinaniztasuna bermatuko, ze matematikako aterako zizkigun ekintzak izango dira zaharrenentzako pentsatutakoak, ertainintzako pentsatutakoak eta txikinentzako pentsatutakoak, berdin hizkuntzako jarduera, berdin, ez? Eta orduan, guretzako printzipio badan adinanistasun hori ez dugu bermatzen. Mirenek ondo esan duen bezala, ordutegi baten planteatuko bagenu aurreneko goiza proiekturako, eta ez matematika, euskera, hizkuntzak edo ingelesa, edo musika, bermatuko genuke ikasleak zirkulatzea, aritzea, paseatzea, komila tarte, baina paseatzen ari den hori ere ari da, behaketa oso lan garrantzitsua dalako. Orduan nik gehituko nioke baita ere, arloen sailkatze hori ere puskatu behar dugula, kendu behar dugula, eta horrek ahalbidetuko dugu baita ere, adibidez matematikan testu liburuak kentzea, edo sikira gutxiago erabiltzea noiz behinka saio espezifiko batzuk egiteko, lanketa konkretu batzuk egiteko, baina nik hori kenduko nuke, hori ere printzipio bezala. Eta zirkulatzen ari dian horretan eta ahalbidetzen dugu beste printzipio bat, ez? Hau da, ikasle guztiona diala, eta deno garela matematikako irakasle, eta deno garela euskerakoak, eta deno garela hizkuntzakoak, eta deno garela zergatik ez musikako irakasle. Begi gehiago jartzen ditugu zirkulazioan behaketarako. Ordutegi begira, zeraingoa, interesantea da, ez? Adibide modun hartzeko, eta ez dute referente bezala markatu nahi, ez? Nik ikusteko bakarrik, baina zuenean nahiko garbi ikusten dira proiektuarentzako orduak zeintzuk diren, gero beste espazioak edo beste ordutegiak nola betetzen duten. Azkenen, batzutan gerta lehikelako proiektua, egun guztia proiektuarekin bueltan ibiltza ere, umeentzat neketxu xamaka eta astuna bihurtzen da. Saio naiz luzeak izan proiektura dedikatzen direnak, gero eten bat egitea ikusten zuenean hori ikusten dela. Azalduko zen diguke hola ideia orokorretan iskatzetaino ordutegia zertan plasmatzen duzuen, edo zeinen arabera antolatzen den, edo irizpide nagusira bizitzen. Eskola honetan bezala, ergixak zenbait dauzen, erenak zenbait dauzen, ordutegiakola modatzen gelako. Baina, printzipioz, gu dedikatzen zara goizeko lehenengo 2 orduak ordu eta erdi pixka itxu hau proiektua. Eta hor bai oten dira lehen hezkuntzakak alde batetik eta hor hezkuntzakoak bestetik. Gero egisa da, batez be igual proiektun hasieran eta bukaeran gehiago elkartzen dira, erabakik hartu behar dielako, plangintza batin behar delako, edo zer gauza, baina gero, tarteko jarduera horrek bai egisa da batzuk lehen hezkuntzakoak alde batetik eta lehen hezkuntzakoak bestetik egiten dira. Egisa da horren arteko interakzioak izan daizkela proiektua lotuta, baina gero baita egisa da hor etapak abanatuta ditugula. Orduan ez den momentu baten hori puska hori behar dela, eta gero zenbait proiektuk ere ez duen ez ematen arlo guztik lantzeko aukera eta ezin garen zibili lantzeatik, batzutan sentsazioa bazterolako kasi kalzadore batekin sartu behar gendula natura o ez dakiz zer, horrek bermatzeko, taldekatze ezberdinek bermatzeko eta
baita ere gure aukeren barruan ez daulako besteik, hori ere egia da. Pentsau genitun beste erabateko antolamendu Arratsaldetan. Orduan, hor 11etan ateatzen gea plaza, eta gero, badaude irakasle espezifikoak, eta hor espezifikoko sartzen die, musikakoa batez bat, eta gero, batzutan liburutegia juten gehala, o baratzea juten gehala, horiek markatuta ditugu ordutegi barru, nahiz eta gero igual beste zerbait suertatzen bada eskun, o beste zerbait egin. Eta Arratsaldetan danak batera aurki genitun pixka eta dein-aniztasun hori bermatzeko baita. Eta hor, tailer, ez dakit, beste erabateko dinamikak egiten ditugu, eta, urtendaren irakasleek gaina oso ondo daramakiz egin dituzte proba desberdinak. Lehenengo talde guztiekin, gauza bat bakarrik, eta ikusi gaztula funtzionatzen. Gero beste behiru gauza planteatu, eta orduan behaien jundia ajustatzen, eta esan da oso politia izan da, zela jundien ajustatzen, baina ume guztik batera egita. Eta honekin nahi gabena zen pixkat hori, bai hor denbora konkretu bat eskaini proiektua, eta hor sekuentzien diseinatzen ditugun arlokin lotura duten gauzak egin, eta gero aparteko beste taldekatze bat. Baitiko, ikusten dudana behintzat, importantea iruditzen zait, arloei lotutako geroz eta zea gutxigo daudela. Ordutegian sailkapen hori geroz eta... Eta gero ingelera eta gaztelania jartzen duna, adibidez, printzipioz hasi zen, baina gero dana bateak egiten du eta hizkuntza beste erabatea lantzen ari dira, baina baita ikusten, hemen dago gina bat, baina ez zulako funtzionatzen, orduan eraia jundia probatzen, eta baina adibidez, dituzte ingelera eta gaztelanien beharrean, igual juten dia pasiatzea, eta pasea hortan batek erraz hitz egiten du, bestek ingeles momentu baten, o ikusten duela ez dela funtzionatzen, aldatu egiten da, esan nahi jartzen dituzula ordutegi batzu, baina gero hor barruan iten probatzeko aukera librea dela nola antolatu umeekin. Aurrela egingo dugu, ez? Esan dugu pixkat, oinarri teorikoak izan daitezke horiek, pixkat ikaste prozesuari buruz daukazuen ikustegia zein dan, eta gero zein interakzio, zein egoera didaktikotan ikasten dutela pentsatzen duzuen, da hortik ariatu zarete, inguruarekin harremanean aritzea, gero euren arteko interakzioaren garrantzia, eta gero banakako elkarreza ondo ezagutzearen garrantzi hori ere azpimarratu duzue. Eta hor duen pixkatu agutziko dugu oinarri teorikoen gai hori gehiagin usatu gabe. Usatu genezake gehiago, baina horrekin jarraituko dugu. Sartuko gara proiektuen diseinuarekin. Nola egiten duzuen zuek zuen eskoletan, edo proiektuak diseinatzerako orduan jarraitzen duten ibilbidea zer nolakoa zen aztertzea gustatuko litzaieke zuekin adibide praktikoetarako bidea eginez, pixkat, praktikarekin loturak edo eginez, ezta? Io, hasi ditek, ondo? Nondik hasten zineten zuen proiektuetan, edo zein ideia izatzen dituzten, edo... Nik uste bi bide daudela proiektu bat diseinatzerakoan eta lotura daukala antolatzen den ordutegiakin, ez? Ordutegi hau bezala antolatzen badela da, nik uste proiektu bat diseinatzerakoan ikasleak entzun behar diala, beraiekin hitz egin behar dela, nahiz guk euki pentsatuta testu generoa zein dan, edo proiektua zein dan, edo kurrikulumean behitu arlo hau ez daukagu landuta eta baiman gizagortuta izango da proiektua, guk euki dezakegu xede bat buruan, baina nik uste eskola osoaren proiektua baldin bada eta goizetan denak hariko baldin badia proiektuka lantzen eta adinak nahastu ingo badia eta pazientzia handiz eta beraiei entzun behar diegula eta beraien proiektuak izan behar dula gehiago, ez? Prozesuari garrantzia handia emanez eta ez hainbeste bukaerako emanaldi horri, igual gero hitz egingo duena gehiago, ez? Nik uste azken nire kasuan mintzat, jungina pixkatxo bat, desbideratzen izan behartzun hortatik, ez? Beste bide bat, eta izango litzateke agian arloak sailkatuago dauzkagun ontzat, edo erabiltzen genitu ontzat, edo izango litzateke matematika, gaztelania, euskera eta hori. Bide hori hartzen baldin bagendu normalean xedea, klaustroak aurrez pentsatzen zuen, eta egiten genduna zen ideien zaparra da luze bat. Esan nahi dut, esate baldin bagendun azalpen testua zen eta lotzen gendun unibertsoarekin, gure lana zen klaustroarena, esatea, matematikan zer egin daiteke euskera, zer egin daiteke
gaztelanian, zer egingo da inglesen, zer egingo da posible baldin bada gorputz hezkuntzan, eta zer egingo da musikan, eta zer egingo da dena emanaldi bati begira. Baina ja oso garbi geneukan zeintzan bukaerako produktua. Eta eskola guztirako. Eskola guztirako, baina bakoitzak zeukan espezifikoki, hau da, ja arloak sailkatuta daude, eta orduan, ez da bermatzen hainbeste administrazuna, agian zikloka egiten zaren gehiago, uste bi bide erabat diferente diara, eta batzu dituztela aldeko gauza gehiago, batzu kontrakoa, nik uste momentuaren arabera aukeratu daitekela. Gero egia da, hola egiten gendunean, ikaslei jartzen zitzaiela alako amu bat, esan ez, hau da, segurazki ez zan denen intereserako izango, baten bat izango zen zait interesatzen emanaldi hori egitea, ez? Baina, bueno, saiatzen zinean ekintzak izaten oso ezberdinak edo beraiek ilusionatzeko. Gaur egun esango nizuke bigarren bidea interesante badala, ez hainbeste pentsatzea bukaerako produktuan edo xedean, baizik eta beraiei zer okurritzen zaien. Ze horren arabera eta espaldin badaude mailakatuta, oain matematika dauka, oain euskera dauka, ari baldin badia zirkulatzen, taldetxo batean ariko dira, irratsaio baten izenburua pentsatzen, eta eguneko eskaleta prestatzen, baina beste batean ariko dira zientzia programa bat prestatzen, irratsaio hortarako ez da. Eta hor, edozein adinetako ikasleak onartu daitezke. Aldiz bestaldera egiten dezunen, aterako daia produktu bat, oso ondo, prozesuari oso polita izan daiteke, oso ilusionantea, baina adinak agian gehiago sartzen ditugu enbutu batean, eta hauentzako edukiak zeintzuk, hauek zer landuko dute, beste hauek zer landuko dute. Nik bilak probatu izan ditugu. Azken xede horren antolaketa orduan garrantzi berezia ematen dio momentu honetan, ez? Hautaketa horren baitan izango alako baita ere proiektuaren mamia ezak nolakoa izango da, ez da? Ni bat netorrekik esaten deken horrekin, baina galdetuko nizuke igual minen zuri, horrekin zertidun asko zondiago suposatzen du. Eta gaur egun, horrekin bizitzen ikasi behar daukagu, ez dakigulako zer datorkigun, eta umeek ere gero eta gehiago ikasi behar horrekin bizitzen, baina prest egotea ere gustatzen zaigu, datorrenerako, eta ordutegia prest izatea zaparten horretorriko da, nola gehiago ze prestatu daiteke. Nizte karratutxoa naiz bai. Bueno, guk egisa da, aurreko ikasturteko maiatzian berrikuntza proiektuak eskatzen dian hortan, guk proiektu oinarritzen ditugu testu motatan. Orduan, ziklo baten hainbeste testu mota landuko ditugu, ez? Zikloa esan nahi duzu, zuen ikasprozesuaren ziklo hori. Eta, badakau testu mota bateri bat, ez? Aspaldi ez deu landu, ez dakizar testu mota. Eta, berrikuntza proiektu diseinatzea askotan, juten pentsatzen ze testu mota landuko ditugun urren urten. Horrek ez du esan nahi, hori bakarrik ingurunik. Baina, bai egia da, iraien, azken gehanen gero, lotzen dugu testu mota azken xede bat. Ez igual gai bati, eta izan daikela gai bati, baldin bada herriko zerbait. Gaia tokatzen bada, normalen izan daike herria lotuta daun zerbait. Herriko ibilbidek diela, edo herriko hizkuntza dela, zerbait oso gertukoa dana. Gero hortia, noa jundeiken beste gauza da. Baina testu mota eta azken xedea bai markatzen da. Zaiatzen geha ez azken xede hola pixu handia eukideiken azken xede bat esaten. Esan nahi, gero horrek ez eragiteko ostras horta iritsi behar dugu, ez? Eta horrek urtzen dira gero nik uste presio handik, baizik eta, atea deike hau, baina ez bada ateatzen ere ez da esatzen. Diseinatzen hori, erabakitzen da azken xedea zeinan, testu mota erabakitzen da zeinan, landuko dana, gero zeharka beste testu mota asko sartzen dirako normalean, aurten adibidez gu irratsaioekin nahi geha. Baina hola, landu bat lantzen da. Ez diana diseinatzen dira jarduera. Eta hor adibidez, testu mota horrei ze gaiki landu daikezun, edo ze gelan tokatzen da ze gauzaekin aprobetxau daikezun, hori da ez dana markatzen da horretik. Hori libreago guztien da. Baina hori buruz aditzea maiatzean. Ez, hori ja irailean. Irailean
Iraien azkenean, lehenengo klaustron, bigarrenek, gutxi gora bera ematen zaie irakaslei pixkat aurretik guk pentsau den duna aurreko urten, gero igual ez zaie, baina pixkat idea bat iteko, ez? Eta orduan, markatzute zaie, formato baten ematen zaie ja, azken xedea zein da, eta zeintzu dian horrekin ze testu mota da, eta ze helburu didaktiko ditugun horri lotuta. Baina jarduerak ez. Eta gero bakoitzaren ardurapen gelditzen da, diseinu hori, egoera didaktikoien diseinua zein ordenetan, nora eraman. Diseinua hori zari dira. Gaur egun oso ideia, nik uste desakuratxu eta importantea da proiektu bidezko metodologian gabiltzan ontzat proiektuen hildo narratiboaren ideia hori hartzea. Normalian juntatzen gaienian lehenengo klaustrotan juten gaiena da baita ideiak botatzen, onundik abiauko gehan, da egisa da bilera, diseinu bilerak egiten diela irakasle guztik. Egiten ditugu hastian behin, hastian behin o lo que sea. Guk esklusibak orduro jarri biharrian adibidez, egun bakoitzen ordu bat egiten duna da egun baten 2 ordu jarri. Piskat alako bilerak luzek izateielako eta hortaz aparte beste gauza asko darelako da. Irakasle asko geha eskolan eta danok egoteko, ez? Eta orduan, hasieran bai egiten geha diseinatzen, zein deikeo zerrez, bilerak oso desberdinak izaten dira hasieran erdixan ala bukaeran, hasieran asko dira ideiak bota, zein deiken, zein deikeun, zerrez, eta hau atera heldu hortik, eta pixkat hortik, elkar laguntzen bai. Gero ja, erdiko prozesua esan da pixkat garapeneko fase hortan, bilera gehiago izaten dira zertan nahi gehan bakoitza. Dano jakiteko zertan nahi gehan, norbait ataskatu egiten bada, eta umen honekin ez dut asmatzen, da nola ingo dugu, zein deike, ze beste gauza sartu deike, hori bai. Eta bukaeran berriz ere izaten dira bilera batzuk, hola ja itxiera bezala, berriz plangintza nola bukatuko dugu. Baina ez ditugu markatzen, jarduerak libre dira. Gero bai, irakasle bakoitzak idatzi egiten du, egunero indun hori. Eta jasota gelditzen da. Baina, hori oso importantea, astero diseinu bilerak egitea, diseinu bilera hortan eramatea orden bat, gutxi gora eta nondik nora zoazen, eta gero elkarrekin truke hori. Lehen esan ditugun gauza horiek bestera ezin dira gertatu. Oso zaila da gertatzea gero, talde ezberdinen arteko interakzioak bilatzeko moduko egoerak diseinatzea. Hori lortzea, nik uste horretatzen da izbo, goikokin bajauko bat, ez dakiz erringo, goi beheko jungo geha, ez dakiz erringo, dano bat ez dakin hau jungo, eta gu prestatzen nahi gehan, ez dakiz, hola. Hori bai, batzutan gehiago kostatzen da, eta batzutan dano gare grixago, eta horre atasko egiten geha batzutan, da bestatzutan zehatzuten da. Osea, nekin esan daitena, diseinua izaten da hasieran bakarrik pixkat helburu. Eta sekuentziaten diseinua bukatzen dela 3 hilabete bukaeran. Osea, hortxe. Osea, ez da hori idatzita horretik. Bai eraz borradore. Claro, si nire dentuan imaginatzen, igual nik lagundu izaiak dikortan, ezta? Baina, imaginatzen den, estilo negatiboaren kontu hori bizkat horregatik kontatu dut, ezta? Ipuinek edo nobelek edo hasiera bat, haute korapilo bat, eta bukaera bat, edo esendazio bat, edo... Nik bizkat horretik imaginatzen ditu baita ere proiektuak. Akatzen ditugunean proiektuak, eduki behar du hasiera fase bat, hasiera fase horren ondoren korapilo bat esatu behar dugu, eta gero korapilo hori askatu egiten. Eta ekintzak ere horren arabera, irudikatzen ditut nik nire buruan, horla jungo gara, gero artean ze gertatuko den oso garbi jakin gabe, dan asko ez dakigu, egunero ze gertatuko den. Baina astero 15 egunean behin zer gertatuko den, nik bintzat imaginatu dezaket hori da zuen. Nik uste diseinatu dezakegu laserako fase hori, dala kontestualizazio bat, esatea, gai honen inguruen ari gara, zer dakizue, zer dazu etxean, ezautzen duzuen horbaitenen inguruan badakina, uste baino gehiago dakite, uste baino ezagun gehiago dauzkate ekartzeko, batek ekartzen ditu liburua, bestak ekartzen ditu pelikula, bestak esaten du meratxo etorreko aitzit ez dakiz zertaz, eskola guztia ekartzen du parte. Nik usten dut bukaerako xedea edo amaiera, edo desenlaze hori ere, nola ala diseinatu daitekela, euki dezakezula gero aterako zaizu, ez aterako, ez ateratzea ere oso ona da, nik uste ditu ditugula, kriston emanaldiak eta denak ateratzen dira, batzutan ez du atera behar, eta ez da ezer gertatzen, ez? Hortik ere ikaskuntza bat ateratzen da. Erdiko korapilo guzti hori,
Guze diseinatzea oso zaila da. Eta hori idatzi behar dela gerora. Gertatu gara idazten eta moldatzen joan behar dugun zerbait dela. Ez dugu dezakegu diseinatuta, baina pixkatxo bat beraiekin aritzen garen, beraie beste norabide bat hartzen dut, esaten zu, diseinatuten guztiak ez du ezertarako balio, orduan zer ingo dugu, nerera ekarri. Eta hor ja, nik esango nukean kasartu dugula, ez? Nerera ekartzen baldin bada, ez dago ikuspegi erikitzailerik, ez dago zer, ez? Orduan hori gerora redaktatu behar dugula. Lasai hartu eta batzutan gertatuko zaigu, nire matematikan ere, ez daukate zer eta ez nikoa zerrekin bertigoa ematen du. Ez daukate zer gaurko saiorako eta hor noa, saber ze aterako da. Eta igual atatzen zera sentsazio batekin zer duzula jo, baina desastre. Gaur ez matematikarik ez zer egin. Beste gauzatzuk atera dira. Eta bestela nik uste dut rekurso bat oso ona diala galderak. Guk euki behar ditugun bateria galdera mordoa gaiaren inguruan beraiei informazio hori ateratzeko, ez da? Nik adibidez matematikarekin lotuta, ez? Eta kasu praktikotara joateko, ez dakit. Testu mota baldin bazan gida turistikoa eta beraiek ari zian hizkuntzan, halako herriarekiko lotura gida turistikoa eta ibilbide turistikoak eta ekartzen zituzten kontestualizatzeko juten zian informazio eta turismoa, ekartzen zituzten hango triptikoak eta jartzen zunelako batean berdez, ibilaldi erreza, 4 kilometro, eta gizera, gorri, ez? Beraiek hasten zian diseinatzen ibilbide bat eta matematikako galdera evidentea eta lehenengoa da esatea zeman neurtzen du ibilbide horrek. Erretxa da, zaila da, ertaina da, zeman neurtzen du. Ez dakigu nola neurtuko dugu. Ez dakigu, nola okurritzen zaizu, eta bat esatu bagoazen pausua kontatzea, esatu zu, ja, klaro, zenbat pausu eman behar ditugu, ez? Uno guazen, abitu igual abitzen ginean, guazen, pausua kontatzea, eta egia bat, registroan, 100 marra, 100 paso marra, eraginkorra da, ez. Iritsi ginean, adibide kasu konkretu hortan, fabrikatzea gurpil bat, non kontadorea, zineko kontadore klak, radioa zenbat buelta bakoitzeko zenbat aurreatzen du, eta orduan kontadorearen arabera, halako distantzia da gutxi gora bera, ezta? Ez dakit. Baina lehenengo saioa nahiko desesperanteak, galderak, ean nora aterako dira. Nik ez nokan buruan ez dara hau ingo benunik. Baina neukan azan magnitudeak lantzeko aukera izango zala, distantziak lantzeko. Eta metroetatik kilometrotarako saltoak, eta ez, bukatu zen, nota. Ez dakit. Baina nik lehen inzertidumbre aipatzen dizuenen pixkat horri buruz ari nintzen. Inzertidumbre horri diogu beldurra. Nik neronek ere bizitzen dut helduokin lanean ari nizenean, da askotan aipatu izan dugu dizuet ez. Ez dakit minutu bat isilik ego. Dira, zaila da batzutan, jendeari zerbait galdetutakoan, erantzunen zaiotea. Eta orduan inork ez duela esaten ikusten duzunean, proposamenak egiten hasten gara osatzen. Eta orduan umeekin ere, ez daukagunean gauza guk nahi bezain beste pentsatuta eta prestatuta, erantzunak eman behar dugu igual minutu bat baino benago. Eta hori ez da ere ez. Horretik, korapilo hori nola askatzen duzuen jakitea gustatuko litzaieke, baina bakit ez dela ereza, azaltzeko, azkenen korapilo hori zuen korapilo hori bere hontan ez eman izan ez, baina nik narrazioaren ideia hori horretik ekarri nahi nuen gogora. Hau da, narrazio bat baldin badago, eta narrazio hortan baldin badaude prozesu batean non ustez badakiten nora aileatu behar duten, behar bada beraiek autonomoago jokatzen dute eta erantzunen bila abiatzen dira, eta ekin egiten dute bideotan. Eta, klaro, beharrezkoa da, hito batzuk edo markatzea, porque oso narrazio luzea denean, bukaera ere urrun dagoenean, zailagoa da umentzat ikustea. Narrazio motzagoetan edo hito motzagoetan aipatzen dienean errazago ikusten. Horiek diseinatzen dituzue? Askotan pasatzen da oso proiektua diseinatzen duzu hasieran, testu motak, baina gero barruan beste mini proiektu mordo bat sortzen dira. Horreak dira korapilotxuak, zetik sortzen diren horrek, igual lotura dake, eta gero zu burun badakizu zerta iritsi nahi duzun bukara, gure kasuan, oain, albiste lantzen nahi dela. Ez da kasu zatik albistea landu behar denboa guztian, albistea irratistak izan baizik, eta gertatzen diren gauza horreko, behaiekin kontatzen dituzen gauza horietatik tira itezu, galdetu itezu, beste ekintza morda itikizu, baina zuk bakizu igual bukaeran horrek balioko izula irratsaioako zerbait izateko. Ez? Osea, horregatik korapilo horrek oso zaila dira diseinatzen
realmente serio buruz arituko zen. Argi dauna da, ze bukaera emango diozun, da aldala, igual emango diozula, bai. Baina, hori pixka zaila bezekin. Bai, ulertzen dut. Espazioen diseinua izan daiteke bezala aukeretako bat, espazioen diseinu egoki bat, zuen ordutegia ikusten genuen hori ez da, zuen liburutegi bat, edo zuen bestelako espazio batzuk izan daitezkeenak interesgarriak, baina funtzionatzen ez duenean, aruntz bateko zara. Irakasleen arteko bilera horiek interesanteak, importanteak dira. Zenean hor egiten ditugulako aportazio guzti horiek, ezta? Zuk aipatu duzu, astero egiten duzuela, eta bakoitzak bere taldearekin egiten nahi dena, edo egingo duna, edo pixka gutxura kontatzen duna. Bere garaian aipatu duen arloetatik igual espezializatuago jokatzen zen dutela, edo funtzionatzen zen dutela. Eta orduan arlo horien baitan egiten zen dituzela diseinua. Kontatu dezake pixka hori? Bai, lehen pixkat gainetiko aipatu dizuet, ezta? Biltzen zen gauzkoa, erabakitzen gendun zein izango zen proiektua, definitzen zen gutxi gora bera xedea, ikaslei proposatzen zitzaien ze iruditzen hau egiten baldin badugu, onartzen bazuten, beraiek ere moldaketak eta egiteko aukera zeukaten, eta orduan biltzen ginen zen, gainero astero biltzen ginen normalean, halako ideien zaparrada luze bat egiteko, inondik inora dena etzan egingo, ez da pentsatu ere. Baina zian irakasleentzako bertigori murrizteko estrategia bat, eta ez dakite, pixkate seguridadea ematen zizuna baldin bazenekin, hemendik ez doaz ondo, badauzkat matematikan egiteko beste hainbat jarduera, ez da. Eta saiatzen ginen harik eta modu globalenean arloak horretara txertatzen. Hurrengo bilerak, izaten ziana zen, miren oso antzeko ez, esatea zer moduzkoaz, arazori badaukazue, laguntza behar dezue, nik ez dakit nundi jo, denon artean, bazen eztabaidatzea zer egin daiteken, gertatzen dena da ezin duguna erabilita kaltzadoreak. Ezin da, ez dakit, baldin bada testu genero bat, batzuetan gorputz hezkuntza ezin da sartu beti, musika ezin da sartu beti, batzuetan matematika sartzea ere, ari nabari da, izela sartzen hor, kaltzadoreak inozat, esatezu, apartze ingo dugu, beste proiektu bat, beste zeharkako lan bat, orduan, bilerak gero izatezian jarraipenezkoak, eta zuek zertan naizea, zuek zertan naizeate, talde handian zekintza diseinatuko ditugu denak, tutorizatak ingo ditugu, txiki bat handi batekin jarriko deu, bai ez, noiz, nik uste jarraipenezkoak ziala, eta gero, hori batek arazoren bat baldin bazuen, ez baldin bazekin nundi jo, beste okor daude, esku bat botatzeko, ez da. Eta gero hori jute ginen gerora redaktatzen. Hau da, nolabait proiektu bat diseinatzen, xedea markatzen, ze arlo barne hartzen ditu, zeintzu helburuak, ze eduki lantzen ari gea, edo landu ditugu, ze aurrez ere ez geneukan oso garbi. Ondoren... Gero askotan, hori redaktatzen hasten zaienen, atzerako bidea itezue bai. Zenbait helburu kendu dituzu eta ez da jartzen dituzu, ze jarduera horrek eraman zaituen tokira ere ekartzen du gero zenbait gauza. Hasieran diseinatu izun gauza ez da, haustu fuera? Beste da zartzezu, baina ja bukaera. Adibide batzuk indu ditugu. Hoi da... Alaitzen borradore bat. Ideia zaparrada bat, ateratzen da azken xede bat, nondik abiatzen dan, eta gero gaikako banaketa bat. Hoi izan behar egin zituen nola kokatzeko gutxi gora era proiektu horretan ze landu nahi zaban. Eta orduan hor ze arlo sartuko zituen eta bai. Orduan normalean ardura, kasu honetan, adibide honetan ditzat, bere gain zegoen. Bere taldeakin bere gain. Bere taldeakin. Hau zan behar egiten zen borradore bat, gero... Bakoitza bere aldeura noski. Barkatu, ez dut pixka guzti egin eta mati ikusten. Ez que igual ez mami, bai, ezin dut handio, ezin dut. Bidaliko izuz, baina ez da importantea gehiago da, igual, ez duen beste, mamiak ez duen beste garantzia baizik eta
igual estiloa da, hotze bilduma dagoen, ez da, nola hasierako ideien zaparra nola egiten zen, edo... Hor egin gen, igual hartuta, zure errixak zerain da, ze gauza landu daizke zerainei lotuta, hau, orduan paten ginen botatzen, eta zuten, hau lotuko honekin, hau, zabaia da borradore bat. Irakasleak? Bai. Hoi alaitzekin jara. Eta apuntatzen duzu irakasle, ideia zaparra da, hau zuten duzu edo ja zuzenen apuntatzen duzu? Edo apuntatzen duzu ja geritzen dara? Hau behak apuntatzen dagoen behantzako zen, eta gero askotan diseinua honen arabera juten zen, zetik, klar, behan nagusixakin egoen, da askotan nagusixak dira pixka gidatzen dana proiektua, baino gero botatzen duen zaparradak jaten dira, gero apuntatzen da bakoitzak indabena gela. Ez du apuntatzen botadien ideia guzti baizik eta gelan indana. Baina hau izaten zen, igual hasi aurretik, eta igual bilera hortan juten ginean, igual araitzek ebatenen bere borradore hau. Zubane ikutzezat hau. Hau da, irakasle konkretu baten kasua. Oso, Baina oso importante, irakasleen diseinu hortan elkartzenean norbaitek zerbait eramatea, edo norbaitek ez baldin modu ezer eramaten berriz, hori egitea guztien artean. Bai. Ideia bilduma bat, zer eta nondik joan daiteke. Eta horrek betetzen ditu inzertidurroko zulo horiek. Eta zulo horiekin bete izazkegu ekintzak, ez? Legoan adibidez guiluron hartan ez egiten genuen material sortzeari buruz, ez? Materiala edo material didaktikoa edo. Eta nik aipatzen dituen, lortu behar genuela egoera bat, non material didaktikorik sortu beharrik ez genuela. Hau da, material sortzen ez dugu denborari galdu da, eta umeek sortuko duten hori izango da gero ikerketarako, eta gero eta parte behar dugu guztia materialean eta miratu da. Esperientziaren baten berri eman izuen, hor dut, horako unibertsoa edo zekitzen gairen inguruko lanketa bat egiten ari ziren eskola batean, eta hirugarren zikloko ikasleentzat, hizkuntza mailara egokitutako testu bat sortzen pasatu zituen 2 gau eta erdi irakasle batek, eta gero umeak azkarago aspertu ziren testuarekin, egin behar zuten zereginarekin, eta klaro, behar zegoen oso etxita, denbora asko pasatu zurako zeregin hori egiten, eta logikoa da, eta gainera ikasleek izan zuten erantzunarekin haserre sentitzen zen gainera. Eta ikasleek ere arrazoia zuten, porque sortzuna ere nahiko aspergarria zen, eta nik ulertzen dituen umeak ere, baina bera ere bai. Eta orduan, zein dago komendioa, materialak sortzen denbora ez pasatzea. Gaina materiala sortzen dugunen, tendentzia, eta niri askotan gertatu izan zailaretik, behar baino eduki zailagoak prestatzearena. Eta nik uste dela, kurrikulumak eta gure beldurrek eta eramaten gaituzten ertz batera, ez? Esatea, hau landu beharra dago eta benga, sartuko dietola, eta kontuatzen zea pasai naiz. Du naiz oso urrun, ez? Orduan ikusten asko importantea dela, ez hainbeste sortzea eta sortzen direnak aprobetxatzea, ezta? Sortzen dira horiek, ze sortzen dira. Erosi behar dalako materiala, jun behar dugulako norabait, ari galako sortzen ibilbide bat eta behar dugulako sortzen dira 1000 gauza. Beste kontu bada eta hori da gure entrenamentua, ez? Osa, zenbatearaino gauden ohituta, zein ikuntuatzen zen, aseran asko kostatzen zen zerbait izan, eta pixkanaka hoitzen zoazen einen, ideiak geroz eta azkarrago etortzen dira, geroz eta, ez? Transizio prosa bat behar da. Eta zurrik egin behar da? Asko. Isilean. Asko. Barkatu, Koldo, horrein nola diseinatzen ez? Ari zara aipatzen leheno egiten zen moduan. Ez dugu diseinatzen. Ez dago diseinurik. Espazioena bai. Espazioak daude diseinatuta eta batez ere txikienengan pentsatuta. Batez ere txikienei begira. Ze proiektuka kontuatzen, ni ere konturatuta nago, proiektuak diseinatzen genituenean normalean zarrenei begira egiten genituen proiektu guztiak. Eta hor dator zailtasuna, txikientzako ez ditugula jarduera bilatzen, galduta somatzen ditugula, ez ezin dute etorriz oso komplikatua da beraientzako, begiratu degulako, nik uste askotan emanaldia bera nahastu ingarelako emanaldiarekin, edo xedearekin.
eta egitea xede bat oso atera zaigu mundiala baietz, eta horrek ematen zaitu urrengo hiruilekoa izatea guaindik handiago egin behar dugu, ezta? Eta horrek ematen zaitu urrengoa eta zatezu, nora jundea, ez? Prozesua ez dakik guztiak uste egin dugu, baina emaitzak kristona da, baina irakasleen esku hartzea handiarekin. Uste hor berriro indar dugula atzera eta eman prozesu hori garrantzia, ez? Oantxe bertan, guk ez dugu diseinatzen. Ze gaina oain ikasle bakoitza, guk bain bitik amabira denak elkarrekin gabiltza. Eta batzuk proiektuak dituzte, beste batzuk experimentatzen ari dira, beste batzuk, eta saiatzen garena da horiek identifikatzen. Eta horiek arazo egoeratan redaktatzen. Hau da, eskolan ematen dian arazo egoera guzti horiek identifikatzen. Guk justifikatzeko, behitu ikasle honek arazo egoera hori ebazteko zer dan egin duen. Ze arazo egoerak daude ikeragarri. Plantatzen zaizki hasten dianean lanian, arazo baten aurrean daude lehenengo unetik, ezta? Hau, denak ezin dira eta batzuk orokorrak dira, ezta? Adibidez, arazo egoera bat izan daiteke, hau egin nahi du eta informazioa behar du. Hori orokor redaktatu egiten dugu, baina hori ikasle guztiek gertatzen zaie. Baina beste batek egin nahi du esperimentu bat, nun ari dan egiten kotxe elektriko bat, eta ez dakiz zirkuito elektriko bat egiten, ezta? Hori da arazo egoera bat. Eta esaten dugu, hori saiatzen gara redaktatzen, ez dugu markatzen ze ikasle, baizik eta ze arlotan, ze arazo egoera izan du, eta ze landu du hori ebazteko. Da lan, eta denak ezin dira, baina guretzako esanguratsuenak dian arazo egoera horiek identifikatzen saiatzen dira. Asko errepikatu egiten dian agero, ez? Adibidez, ez dakit hau zein da, hau izango da, arroztegiko, asko jotzen dute bideo tutorial bat bilatzea eta hori jarraitzea, ez? Berak jarraitzen duen prozesu hori jarraitzea, baina hor arazo asko sortzen zaizki, ez daudena bilatu egin behar dute, ez dokate laguntzarik, ez? Ja lehenengo arazoa badaukagu. Bigarren hasten da gaztelaniaz dagoela, edo askotan ingelesez bilatzen dituztela konturatu bat, ez da? Eta ulertu edo bintzat, jarraitu behar diozu horri, ez? Beste arazo gara bat sortu zaigu, gero eraikitzen hasten dianez sortzen zaizkien mila, ez? Marrasterakoan egurrean, izan dakit, 80 gradukoan gelu bat marraztu behar du eta ez dakit nola. Zuk nola ingo zen duke. Ez diot esan honik hartu eskuadratu kartagoia, baizik eta esaten dugu, zuk nola ingo zen duke. Eta iristen dira. Gero esango dugu, behitu, nik beste modu bat ere badakit, nik horrela ingo nuke, baina beraiek bilatzen dituzte trikimailuak, ez? Segituan batzuk guten dira ja, badakite zer da, baina ez dakite marrazte, baina orduan bilatzen dute objektu bat, txapala, 80 gradukoa jartzen dute eta egiten dute, ez? Gure estrategia bantxe bertan ez da inbeste diseinatzea, baizik eta identifikatzea, eta horiek redaktatzea. Nola antolatzen zarete irakaslea? Gaizki edo ez du. Gu proiektuka, modu batean nik uste guztiok partekatzen ditugula printzipio batzuk. Nire ustez bazterrezinak dira. Adibidez, esaten badu badinamiztasuna aberastasuna da, orduan eta zabalago, hobe, naizta batutan, hiletik dira, ez? Ni oraintxe bertan hainez pardelak aldatzen, baina gero harinez beste batekin, zarrago batekin zerbait egiten. Edo zarrago batek partela aldatuko dira. Hortik ere asko daukate ikasteko. Junez, ez dakiz dekatzen. Bai, irakasle horrela elkartzen zeaten galdetzen. Zein? Irakasle horrela antolatzen zaren, leku ezberdinetan emateko eta... Bakoitzak hartzen dugu tailer bat. Edo bi, arduradun bezala. Eta horrek errazten dizkigu lan asko, badago ingurutegiko arduradun bat, badago arroztegikoa, badago gorputzaldikoa, zientziakoa, kasu askotan bi hartu behar ditugu, banekoan zientzia eta arroztegia dituz. Gainera lotuta daudenak elkarrekin pizkatxo bat. Eta gero dauzkagu saio espezifikoak. Oda, saiatzen gara beti normalean bi tailer eta saio espezifikotxo bat irekitzen. Saio espezifikoak dira ikasleak, bilunaka, launaka hartzen ditugunak. Ez hainbeste betelan aiteko, baina betelana ere egiten dana. Adibidez, nik ez dut ukatuko fitxaren bat momentu konkretu batean edo testu liburu batetik hartutako zerbait egingo du nik momentu konkretu batean. Baina ari gaitzeiten astean hori dut. Ez gehiago. Beste
beste guztia esanguratasunarekin. Eta nik uste proiektu bat egiten ari ganen, guk daukaguna da, pixkat proiektuetara bueltatzeko eta pixkat lotzeko. Guriak ikasle bakoitzak hautatzen du bere proiektua. Edo zer egin nahi duen zientzian, zer egin nahi duen arostegian, zer egin nahi duen liburutegian. Beraz, jakin hori eta motivazio hori badago. Beraz, ari gana egiten ontxe bertan da, proiektuak diseinatzeko orduan bi bide baldin bat zeuden, esan dizuetan bigarren hori, ez? Ikasleak entzuten eta beraiei esaten, bueno, hasi, ea nora iristen zean. Ez dakigu piperrik ere nora iritsiko da, hori egia da. Baina hasi egiten da, ez? Da bigarren bide hori. Bakarrikan, denak batera hitz egin beharrean, bakoitzak berea dauka, edo hitz egiten dute beraien artean eta guk hau egin dugu. Baina bigarren bide hori da azkenean. Ze printzipioak, nik uste, berdinak baldin badia metodologia hobea edo eraginkorragoa edo izango da, baina metodologia bakoitzak bere eskolaren baldintzak eduki behar ditu kontutan ze metodologia aplikatzeko, ezta? Guk kasu honetan, 22 ikasleria, 2-12, kriston adin-aniztasuna zegoen eta hori erantzuteko modurik egokiena bilatu dugu ordora bakoitzak bere proiektua eta librean aritzea, ez? Lehen, zan bestea. Baina proiektuka jarraitzen dugu, baina ez dugu diseinatzen hori da. Egiten duguna da ondorengo lana. Eta norbait etortzen baldin bat zaigu esatea, eta zer, baina zuen estiloan ze gaur egun arazo egoerak, eta horiek dira ez, igualen beste, baitu, zenbat arazo planteatzen dian gure eskola. Ez dakit erantzun duten. Bueno, bai, nik uste, pixkat horri helduta gustatuko litzaiak ez dakik, buelta asko eman ez da buruai azken boladan, ez? Batez paradigma aldaketako historia sartu zenen, eta adin-aniztasuna aberastearen inguruko ideia, eta gero eta gehiago elkartzea batuen eta hobe, ideia horietatik oinarrituz, etorri egiten direlako tarteka olako argiuneak, eta batzutan da ilunaldiak ere bai, ez da? Batek komentatu zian duela hilabete batzuk asko ez dela, batzutan, esaten zuen ez, da hitz oso garbiak erabiltzen zituen, da oso interesantea izan behar esaten zuen ez. Adin-aniztasuna proiektuaren garapenerako oztopo dit. Zuek esan duzuen hildo batzuk. Adin-aniztasuna ondixamaka danean, txikieneko handienekin batzutan, eta klar, nik esaten niona gehiago zan, igual proiektuaren diseinuan dagoela. Okerra, ez? Adin-aniztasunak berez hori oztopo sortzea, diseinatu dugun egoera hori, dala berez diseinatu dugun, eta honi heldutak usatuko litzaiak igual, hortan sakontzea, ideia hortan sakontzea, nola heldu genizaioke bi ideiei batera. Hau da, adin-aniztasuna aberasteari, eta aldi berean, erudi bi frente guztiz desberdin egila, nik ez dut ala ikusten ez da, baina proiektu bidezko metodologia eta tailer antolatzea, dituzte noski desberdintasun nabarmenak, baina, uztartzeko bidera eginez, antolatu genezake zerbait bietatik edaten duna, bi lekuetatik, proiektu bidezko, proiektu orokor bat eskolan eukitzea hildo narratibo hori mantenduko diguna eta eskolako ikasleen bizitzaren garapena markatuko duguna nondik nola jungo da, eta aldi berean espazioei, taileretan egiten den bezala esangura berezia ematea, behar da proiektu hori lotuta. Izan dik, esan dik, segunda zein da zure espazioan aukerak, baina bai izan daizke, eta nik uste eskola askotan egiten dela, askotan espazioak eraldatzen dituzun dakasun proiektun arabera, ez? Hori askotan egiten dela. Eta orduan horrek ekartzen duna askotan sortze dituzula ikasleekin talde desberdinak, nun batzuk izango dian proiektuetak ez dakiz zer, bestatzuk ez daki bai, eta ez batzuk ez dakiz zer, igual proiektu txoko egiten kokatu dituzu. Guk egia esan ez daka aukera horiek. Gure espazio ez digu ematen hainbesterako. Saiatu izan geha, zetik bai izan genituen behin aldizkari egin genuen, da batzuk izan ziren kasetari, bestatzuk izan ziren ez dakiz zer, bestatzuk ez daki bai, baina izan behar zen espazio berdinen, leku desberdinen, baina ez digu ematen. Bai, orduan daukeuna da espazio desberdinak eta taldekatze desberdinak igual proiektutik kanpo. Hori bai, eta orduan hor sartzen da sartzen ditugun tailer horrek, baina ez daude, gure kasuan askotan ez dara proiektukin lotuta. Gero, erabili daizke horko gauzak proiektua jazteko edo proiektuari beste zerbait emateko, hori bai.
lotura minimo bat eduki daizkela. Ondo, bueno, aurrera egingo dugu, bai? Nik uste eta ere, kontutxo bat, esaten baldin badeu, oztopo diala proiektuaren garapenerako, da ari garelako lotzen ekoizpenarekin berritu. Eta ikasle batzuk ez dutela ekoizpen. Horregatik dira oztopo, zer bestela, utziko bagenie, behatzen ari danari, behatzen utziko bagenio ez da oztopo. Eta ari da. Nik gaur egun nahiz eta proiektu individualetan edo semi-individualetan edo aritu, batzuk behaketa lan etengabean ari dira eta lanean ari dira. Karo, ez ari ekoizten ezer, bera momentu hortan ez dauka proiekturik, eta orduan karo oztopo da, bestela, kendu zaite mendik, zetzea ezer egiten ari, baina behatzen ari da, orduan ikusten, dala txipa pixkatxo bat aldatzen. Bueno, kurrikuluma edo dugu, bai? Kurrikulumaren ikuspegia edo. Aipatu dizut hasieran egingo dugula horako ibilbide bat oinarri teorikoetatik abiatu, gero diseinura pasa, eta azken biek izango dira kurrikulumari buruz daukaten ikuspegia zer nolakoa da aztertzea pixka bat. Pixkat ikusi dugu arazo egoeren planteamendu hau, bai? Koldok esan duen bezala, gaur egunik eskatzen zaigun ikuspegia hortik dagoako, arazo egoeratik abiatzen diren proiektuak, edo proiektu baten baitan egon daitezkeen arazo egoera desberdin ugariren bilduma, eta horiek sortu duten ibilbidea edo zer nolakoa izan den markatzea. Eskatuko dizuet, Igor, bakoitzak bere aldotik edo espezifikoki zuri hizkuntzena eta ingurunearen gaia nola lotzen dituzun diseinatzerako orduan eta gero kurrikulumarekiko lotura horiek egiterako orduan, eta kodo hori eskatuko dira matematiketakoa eta zientifiko-teknologikoa uztartzeko nola egiten dituzuen, zuen proiektuak diseinatzen dituzuenean, hau da, zen ikuspegi daukazue, kurrikuluma hartzen duzue, kurrikuluma nola analizatzen duzue, dena aipatu duzu, ezta? Proiektuak abiatzeko ibilbide ezberdinak umeek esaten dutenetik, proposatzen dutenetik, edo izan daitekeela kurrikulumaren analisi batetik. Kurrikulumaren analisi hori, analisi matematikoa adibidez, Koldo? Nola egiten dut? Gai interesantea, bezain komplejoa, Nik uste hizkuntzatan niri erresago egiten zitzaidan beti hizkuntzatakoa, ez? Agian kurrikulumak berak ere orokor ulertzea, hitz egitea, komunikazioa orokorra bada matematikan gehiago zehazten du igual, ez? Zenbakikuntza, zenbaki sistema, eragiketak, problemen ebazpena, geometria, eta beti izaten genuen beldurra zan, ostras, eduki bloke guztiak ari gea lantzen, noski informazioaren tratera eta probabilitatea, aztu. Ez genuen apenas sartzen, ez baduzu jolas baten sartzen, arratsaldetan, tailerren batean, egoera manipulatibo baten, bantolatu daitezkena, proiektua goizez baldin badaukagu, arratsalden baten manipulatiboko saio badaukagu, eta egiten ditugu, venga, 3 bola, bat gorria, bat atera, zatikia, ez dakiz zer, hasi gaitezke horrelako jolasak egiten, edo kartetan jolastu, zorre probabilitate asko dago, eta ez. Baina bazeuden batzuk, niretzako problemen ebazpena ere erretiratu egiten, ze problemen ebazpena segituan ateratzen zian problemak, segituan. Behar gendulako erosi ez dakiz zer. Behar gendulako irtera batera eta autobusa eta ez dakiz zer. Problemak redaktatze hori oso gutxitan. Batzutan, kaltzadorekin. Esan nahi dut, gogoratzen ez, zinea. Zinearekin, bai, palomiten eta sarreren prezioarekin ja, ez duzu, ez dira problema gehiago ateratzen, ez da? Eta matematikan ze egiten duzu zinearekin, okurritu zitzegun pelikula bat bilatzea, non matematika asko zegoen pelikula horretan, eta pelikula horretan egindako matematika edukiak errealitatean probatzea. Pelikula zan, La Gran Evasión, pentsatzen zuen egontzko pelikula da, ez da? Egon zian, txoratzen, zenbat etengabe 3 tunel konzentrazio kanpo hartatik ihes egiteko, zenbat ondar atera zuten, zenbat nun gordetzen zuten ondar hori, sazian egon ginean, benetan, eta goatzen naiz, Helenak esan zidala, pareko zean,
zuloa egintzazu, esan, ja, hortara ez nahi iristen, ja, tabloiak eta jarri eta zuloa, ez? Baino, pelikula osoik, eta gero zatikatu ziren. Pelikula osorik ikusi genuen aurrena, negarrere egin genuen denok, eta gero juminen zatikatuz, hori bai izan ja betelana. Hau da, proiektua zinearekin lotura egiteko problemen ebazpena nik prestatu nituen problemak. Hau da, problemak jarri egiten izkien. Agian ez redaktatuta problema bezala, galderen bidez. Hau da, guk, nik uste guretzako estrategia hobena diala galderak, ez? Eta esatea, zenbat, 100 metroko tunela, 100 metro, nundi nora da 100 metro, ez? Hemendik areaino, goazen urtzea, ez dakit, goazen ikustea. Nik uste atera egin behar degula gehiago ikasgelatik, eseritako zea hortatik, atera, puskatu, eta goazen ikustea kalea, ber, 100 metro dian benetan, ez? Orduan, batzutan, prestatu egin behar dira, nik uste prestatu behar diala nunbaitetik tiraka, ez hainbeste betelan egiztea ez da. Eta gero beste batzutan, esan dizuet, nahi gabe ateratzen zian, ze adibidez, gurpilarena ibilbidea nik esan nienen, ibilbide horrek zenbat neurtzen du, ez da? Nik ez neukan inungo momentutan geometria landuko gendurik buruan. Ez neukan inungo momentutan, zen ere helburua zen magnitudeak lantzea. Karo, tiraka iritsi ginean gurpilara, gurpila, ja, aurrea iterakoan, atea zitzaigun erratioa diametroa, ez da, eta ja sartu ginean konturatu gabe beste eduki bloke batera, ez? Horregatik esan dut, gerora redaktatu behar dela, eta ez aurrez. Aurrez redaktatuko bagenu, eta nik nahi deten leku hortara eramaten baditut, radio eta diametroa landu gabe geratzen ziren. Aldiz, beraiek tiratako leku hortatik junda, geometriari atera zitzaigun. Ez dakit erantzun dut. Orduan, itxaron egin behar da bukeuki galdera mordoa, eta batzutan da kaltzadorekin sartzea zinearen kasuan bezala, eta beste batzutan da itxarotea, eta benetan ateratzen dira eduki bloke guztiak lantzeko moduko lanak. Itxarotea eta? Aipatu den bidea bat interesantea eta hortan sakontzea guzeak eta nik uste hortan daukagu eta esan dek, hizkuntzetakoa ez hitz egitea, irakurtzea, idaztea, aurkezpenak egitea edo. Hala ere gero, ebaluazioan igual izango dena, kontutan hartzen duguna idaztea da. Ebaluazioakoan, nola hitz egiten duen eta ulertzen duen esaten dizunak ez du balio. Hartzen duguna kontutan da idaztea. Duela dine esartzen beste terreno. Ez nik gehiago esan nahi diano, badagoela dala bizitzan egunero egiten ditugun ekintzen bilduma natural bat. Hitz egitea, idaztea da gutxiago, ez? Nagoan hitz egitea eta irakurtzea da oso ohikoak eta oso natural txamara. Matematikekin igual zailtasun hori bizitzatik horretik sentsazio hori den esaten dizuena, ez da, proiektua diseinatu, proiektuaren planifikazioa egin, eta planifikazioetan bada ez bada, bateria bat, problema izatea. Unibertsoa baldin bada gaia, unibertsoa distantziako inbestekoa dira, eta bi horiek egiteko bi bidaia, zenbat kilometro egiteko, horlako problema multzoa, ez da? Eta problemak zirenak. Hori problema dira kasetzako, lehenengo ulertu behar dezuzu unibertsoaz, ez? Eta hasiko bagina unibertsoko problemak bilatzen, hiletik tiraka bukatuko luken lehenengoa izango gineteke gu, ez? Zer lehenengo juten zaiguna da distantziak, eta hemendikan eta argi urteak, eta nik oraindik ez dut ulertzen. Baina ostenga beraiei esplikatu nahien argi urteena, eta nik oraindik ez dut ulertzen. Pixkat lur hartzea, unibertsoaren terminologia erabiliz, eta erabiltzea eguneroko kontuak, ez? Batzutan zaila dena da, matematikan gertuko bukatu egiten dialako, agortu egiten dialako, ez da? Gertuko edo esaten dugunen ingurutik abiatu behar degula, ingurua agortu egiten daigula. Inguruak ematen dizkitzun aukerak ere iristen dira momentu baten agortzea segun eta zein den proiektua, ez? Erosi behar ezuen materiala bukatu dalako, atera zarelako terterak egin dituzulako, orduan bilatu behar diozu horri jarraipena. Esatea horrek zerbaitetan amaitu behar du, ez?
batzen naiz unibertsoarekin, eta orduan testu generoi jarraikari ginen, eta azalpen testua baldin bazan prestatzea unibertsoari buruzko aurkezpen bat, non hiru hizkuntzak erabiliko zian, ez? Por cierto, txikienak ere sartzen zian, kontaketa inglesez egiten, zola egiten dute, ez da zergatik beti inglesez egiten da, eta haiek ere inglesez egiten zuten. Baina, matematikan zer egin emanaldi batean. Aurrez erakusketatxoa prestatzen da unibertsoaren inguruan, eta maketa bat egin zuten, halako transbordadorearena, ez dakiz nola izena, bilargi irakurtzen, baina guazan moldaketa bat geometria lantzeko. Garbinokanik geometria lantzera gindoa zela, baina problemak agertzen dira, eragiketak agertzen dira, kasu honetan zatiketa zan gainera, azarren horiekin zatiketa nola landu, zer txikitu egin behar dugu, proportzionaltasuna agertzen da, ez dakit. Baina etzea joan Cabo Cañaveralea ala, porque sí, oain areagoaz eta ingo dugu abiatzen zea gertuagotik. Hau da, unibertsoaren gai hortik eta azalpen testua eta nola bidaiatzen da. Hortik abiatuta eramaten zaitu urrunera, baina gertutik abiatuta. Bai. Hizkuntzena, inguruneana, kurrikulumaren ikuspegi hori matematikena saiatu da koldo azaltzen berak nola aztertzen duen, eta hizkuntzen ikuspegi hortatik, testu motetatik abiatzen zareterako bereziki. Bueno, egisa da, proiektua diseinatzerako orduan, zuk helburu didaktiko batzuk markatzen dituzu, pixkat gai horri azken xede horri lotutako, eta pixkat ikuste dituzu ze helburu jungozean horrekin lantzen. Claro, guk gure eskolan egiten genduna egiten deuna. Oin dela urte batzuk hasi ginen kurrikulunan azterketa bat egiten, eta ikusten kurrikulunak eskatzen duen kompetentzi bakoitzian, zeintzu dien helburuk, zeintzu dien ebaluazio irizpidek, eta orduan genduna lehenengo gauza izan zen kurrikulun hori gurera ekarri. Eta guren zehaztu gure eskolan, gure eskolako kurrikuluna, ICTA zein izango zen, hizkuntzan izango da, hau, eta hau. Orduan, azkenen testu motak hartzen dituzunen, helburuk zehazten dituzunen, beti hartzen dira hizkuntzai lotutako helburu batzuk, beti. Zaila badia, matematika ebieta, baina inguruneakoak beti azalduko ia, igual natur zientzietakoak, saixagoa da baita, baina hortako da, ez dela gehienetan baratza, o esperimentu, tailerrak, o beste bateko gauzak. Eta, gainera, askotan ez dozu iken arlotan pentsauta, ez, hori ez duzu, hanekin zer gauza landuko dira, ez? Gero azkenean lana izaten, lana ez, iken dana da hartu helburu horrek, helburu didaktiko horrek eta kurrikulunekin ze lotura daukien. Osea, bidea, badakastu argi kurrikulunak zeskatzen duen, orduan lotura pixkatu da, kurrikuluna eskolara ekarri, gero programazioan txertatu eta hortik sekuentzietara lotu, ez? Bai, eta horrekin egiten dezuna daia, sekuentzian bertan, diseinatzen dituzunen, helburu horiek pentsatzen dituzunen, kurrikulunakin lotura ikaskotan, konturatzen za oso erresa dela kurrikuluneko edozein helburu, zure helburu didaktikokin lotzea. Eske horrek ez duela izan behar problema batetik, konstiente izan gabe danak lantzen ditugu. Eta gero ia da, hizkuntzan justo oso irekiak diela, nahiko irekiak dira, ez dauz edukiei lotuta matematikan adibidez, edukiei lotuago daue, edo inkluso ingurunen baita, zenbaita. Baina guk horrek adibidez gure kukin gendun lanketan eskolan kendu ingenik. Kendu? Nik ez dut. Kurrikuluneko edukiei lotuta darenak, ingurunen askotan azaltzen zen uraren, ez dakizer, paisaia horrek kendu. Gure eskolan, helburu ez da eduki hori lantzea, agertzen gaia bien, baina ez bada azaltzen ez. Orduan, netzako, bere garaian guretzako bai importante izan zen, lehenengo kurrikulunak atzen dion pixu handia da, gure oinarrisa hoxe da, askotan, hortik lanin behar deu. Baina ez da izan behar pixu bat. Orduan, hor dau.
Orduan gure garaian, oindala 4 urte erabaki genuen lehenengo inbar genuela kurrikuluna zehaztapen maila bat. Gero proiektuk diseinatzeko orduan ez itotzeko. Eta orduan hortik lanketa hortik izan da, orduan oindakau kurrikulun diseinu bat, errez lotzen duguna gure sekuentziekin eta errez atea ditugunak horien lorpen adierazleak baita ere. Orduan lotua geratzen da eta ez da dituta. Baina kendu egin izan eta printzipioz ez diolako guk horri beste. Badakigu ze dimentsio landu behar dien bakoitzen, eta oso erresa da. Baina laguntzen dizu, horako antolaketa bat eukitzen, gero laguntzen du. Diseinatzeko orduan, bai. Zertik askotan diseinatzeko eta azaleratzeko orduan, zertik askotan, ez dakit zuei, baina gudaka oso ikuskari oso ona da. Bere lana oso ondo ditugu, lagun gauza asko eskatzen dizkigu. Baina, berak esaten zigun, bai, oso ondo proiektuta. Baina, nire kontaturik ez da zu, hemen zabitzela egiten ez daki zer, da ez daki bai, baina hau zer. Ez? Nola justifikatzen duzu? Orduan hortik ere, oinda, momentua ez diguna eskatzen arazo egoera diseinatzeko, ez diguna eskatzen ezer, argi da. Baina hori egitea lagundu dizue baita ere ondorengo irakasleak datozenean errezago modatu daitezen baita ere metodologiara? Zu baietz esan, handik izan. Behaien isilik jateko eta izan. Ez dakit metodologiara samurra zehatzen dira, baina bai egisa da lotura hori ikustia eurentzako ona dela, zetik asko etortzen dira, bai bildur horren, egisa da geixen bat, bildurrak diazela nik uste geixau jarduera ilotuta, zetik hori da lan bat, igual gehatzen da nauz azpixan. Bai, baina ikusten laguntzen dizu batzutan nolako lotura kontu eginda egoteak, zertarako egin dezakezun dana edo nola antolatu dut. Bai, emoten dutzuna da, sensazioa, zabitzela kurrikulunak eskatzen dadan hori, baina zabitzela erabiltzen metodologi bat, nun horrea iristen naizean, baina zuk diseinatzen duzula. Ez? Metodologia, zuk diseinatzen duzu zein den prozesua. Baina badauke lotura bat, zuk lantzen dituzun helburu horrek kurrikulunakin, eta hori sekuentzietan gukola markatzen dugu, lehenengo doaz helburu didaktiko eta bere ebaluazio irizpide. Eta azpin, arloka, hola, hoxe, gero. Nik bi idatzi mota erabiliko nituzke, erabiltzen ditun orduan ere matematikan, Bat da, hau eta hau da, ponpoxoa, gabonetako manteleria bezala, ikuskaria irakusteko eta jartzen duzunen, da, ondo geratzen dana, edukiekin, ebaluazio ikasleekin, gaitasunak eta paperak dena kontatzen du, eta pixkatu dena gaian daude eta jartzen dugu ikate gaitasunak. Dena hartzen du ez. Eta beste bat, da nik behintzat matematikan nik nire estrategia bezala eta askoz bizualagoa zana erabiltzen duna etengabe argazkiak ateratzea. Sekuentzia hori argazkiak ordenean jartzea eta eskubialdeko zutabean idazten joatea zer ari izan gertatzen. Eta ze eduki lantzen ditun orduan edo ze gaitasun ari zian lantzen. Gero ere irakasle berri bat etortzen baldin bada eta hau ikusi edo beste ikusi azkenean ideiak ere askoz dira hartzen ditu. Orduan ikusten argazki kamera bat alboan ere edukitzea eta gertatzen ari den guzti hori klaka. Ez pose argazkia goizik eta beraiek konturatu gabe aterako dituzun 1000 argazki eta bero ordenean jarri eta hor inkluso ebaluazio adierazleak jarri, jarri, zer landu du, lortu du hau, ez du lortu. Erresagoa da ikusteko. Beste hori ere, behar ditugu, bete behar ditugu eta azkenen hori ere entrenamentu kontua da, ez betetzea. Baina nik uste lurtarrago egin behar ditugula eta bisualago. Nik hau nahiko lurtarrago. Ba, Ekintzen izdoa entzat. Bueno, eta bukatu zuen eta gero hori zure imango dizut zitzaian egiten xerasunetan hasteko, baina pixkat ebaluazioari buruz ditzen dut. Bi ebaluazio hori buruz galdetuko dizut. Batetik, aurren ebaluazioa proiektu hauetan nola gauzatzen duzuen. Ebaluazio osoa, eta bestea, proiektuaren beraren ebaluazioari buruz egiten note duzuen importantea da. Aurrak ebaluatu behar baldin baditugu proiektua ebaluatu behar da lehenengo.
Aurrek egiten dutenaren inguruko balorazio bat egin behar baldin badugu, guk egin dugun diseinuaren balorazioaren baitakoa izan behar duela oinarritu behar dugu. Hor, izan direlako aktore beraiek, guk egin dugun diseinuetan. Ez que hori etena duten. Bueno, hoentzo guri pasaizako, zetik, igual zauz astelenetan juntatzen gehan hortan ez, eta zauritzen gehan diseinatzen, zauritzen zen, jo, enten ez dut asmau, oza, ja izte evaluazio bat iten, jo, ez dakit ez dut asmau, ez dakit zer ba, o azten za, jo, ume honekin ez da funtzionata, jo, gero azten za bide batez, umei buruz hitz egiten, oza, pixkatena nahaztu iteiela, hoi bai. Eta horrek askotan ekartzen da, jarduerak berdiseinatzea, o beste gauza batzui bidea ematea, baina gero egisa da, 3 hilabete bukaeran ebaluazio formal hori berda, gero informek betetzeko, hortako guk baditugu marrota zenbait parametro batzuk, umek ebaluatzeko, nun irakasle guztik bakiten zeintzuk diren parametro horiek, eta gero baditugu beste parametro batzuk sekuentziako proiektu berak ebaluatzeko. Eta horiek aldez aurretik sekuentzian bertan ari gehanean diseinuko bilera horietan ez dira erabiltzen adibidez. Hau da, sistematikoa da, baina ez hain sistematikoa. Piskat, horiek daude, diala 5 parametro oso simplek diena, eta hala piskat bukaeran zehatzen diena. Eta bixen bitartean tartetan doia zen abia, hori egokitasuna, geixo egokitasuna ibera jartzen, egokitasuna ibeira, omen erantzuna ibeira, horako, ezke hor da korapillo hori, ez? Korapillo hortan bai doia ebaluazioa bat, askotan zure jardunana, unian erantzunana, sekuentzia berana, hori dela gutxi pasau zen, osea, hori lehen esplikautena, arratzen dien humedana batera dauzko, eske ez da funtzionatzen, ez dakiz zer, hau estera batean jarri biharko, hoia berez, ebaluazio badaka, daukeun suertia guk zerainen da, momentu honetan irakasle askotxo garela, ume gutxi garela, eta momentuan aldatzeko aukera daukaula, ez daukala ezetikola mantendu beharrik. Orduan, ebaluazioa pixka dut kontik zaten, eta gero bai baditugu eguneroko bat, ume bakoitzana, nun irakaslek juten gehan idazten zerbait berezi ikusi baldin badeu, ekintzan baten umen batek zerbait, arreta ditu digun zerbait egiten duen, Drive bidez konpartitzen dugu, eta horiek izaten di askotan gero oinarri ebaluazioetarako, eta gero baita zehaztuta ditugu gaitasun bakoitzeko lorpen maila. Eta hori ume bakoitzak baita bere adokitzen zailu. Eta sekuentzia lotuta, askotan sekuentzien bertan jartzen diren ebaluazio irizpide horiek ere kontutan hartzen dira. Sekuentziarena. Sekuentziarena. Ez lortzeko zituzten helburu didaktikoenak. Sekuentziarena. Zoto? Lehengotik oraingo bidea egiten matematika ebaluazioetan? Leheno, ebaluazio adierazleak markatzen genitugu, irakasleok. Sekuentziarenak edo helburu didaktikoenak? Helburu didaktikoenak. Helburu didaktikoenak zerrendatzen zian, eta gero, hitz egiten genuen denon artean, kasu honetan matematika, nik erabakitzen nuen, nun egin kortea. Nun egin kortea, edo nun kokatu ikasle bakoitza ez. Hor kontua da, aurrez jakin marko genukela, ikasle hori gure gana etorri danean, nun dago. Hori espaldin dakigu ez dakizu zenbat aurrera egin duen edo zenbat, ez? Gaur egun erregistroa bakarrik erabiltzen dugu, hau da, gaur egun asterokoa daukagu, nun ikasle guztiei idazten zaien. Denei idazten zaien. Eta lehenengo astetik konturatu ginen zein zuzian ikasle grixak. Ikusezinak dianak, ez ditugunak ikusten. Orduan helburu bat zen eta ebaluazioetatik ateratako ondorio garrantzitsuenetakoa ze ikasle agerian jarri behar dian, ezta? Printzipio bat eukita garbi, eta da denek dituztela gaitasunak eta denek dauzkatela zenbait antxor barruan eta horiek agerian jarri behar diala, ez? Orduan gaur egun astero garabiltzen dugu eta saiatzen gara registratzen ez hainbeste ondo lan egin du. Hori ez dugu erregistratzen, ez nahi zut ondo lan egin du zer da, zuretzako da goza, niretzako da beste bat, eta
eta Mirenentzako da beste bat. Adibide praktiko bat jartzeagatik, ezta? Ustez, 5-6 urteko ikasle bat pentsatzen genduna zenbakikuntzan eta atzera dator, eta prozesuetan zaten kolokatuko dugu hemen, kostatzen ari zaio zenbakikuntzarekin eta aldiz beste bat adin berekoa, esaten genduna, hau dator, irten ditu batzoketak eta, ke pasada, ez? Eta lenguan tailerrean arostegian ari zirala, 5-6 aterazi zaien, eta beste ura juntzan paperera, vertikalean jarri, 5-6 juntzan babarrunak eta atzera. Eta ustez pentsatzen genduna atzera gozero jantzun. 5-10 baldin bada, bat gehiago. Baina ez daki vertikalean jartzen, ez daki, zein dago aurreratu. Uste genduna zegoela, nik uste kontrakoa da baintxe bertan, ez? Hori da registratzen genduna, eta gaina registratzen dugu, esan dit, komilak ireki eta jartzen dugu, 5-10 bada, 5-6 11. Hori da registratzen duguna. Zegero ebaluazio bileretan horrek balio dugu. Ondo lan egin du ez du balio. Ebaluazio bilera baten, ondo lan egin du. Ez da, bat ezate, egun honetan nola esan zigun hau, ez? Bat ezate beste, eta ikasle bakoitzak dauzka, olako anekdota pila bat, evidentziak dianak. Eta nik uste ebaluazioa evidentzietan oinarritu behar degula inbeste, ze bestela oso subjetiboa da, ondo ari den edo ez, hori ez da... Baina gero denbora egonatzaile, beste hori da. Batzutan gezalik horiek oso evidentzia interesgarriak eta esanguratsuak direla, baina gero iraupen luzekoak direla. Evidentzia horiek jasotzeko hain efikazak izan da ere, eta horako estrategiak erabilita ere, gertaleikeala ere ikustea denbora luzean, evidentzia horiek jaso ditela, asko jaso ditela, baina garapen fase berdintsuan da bidela. Denbora hori ere edo zentotan. Gero sozializatu, guretzako ebaluazioan ere oso garrantzitsua da, mutikorrak esan zunen hori esatea, esplikatu jozuzun nola egin dezun hori. Esplikatu jozuz, beste horrendik ez dago, baina agian azalpena ematen badio berak ulertuko dioz. Askotan azte dago esplikatu nahien oso ondo, baina ez dira. Orduan guk asteroko erregistro erabiltzen dugu ebaluatzeko eta asko egoten da idatzita, orduan gero ebaluazio bileran asko errezten dugu. Bueno, uste honekin errepaso handi bat eman digula. Hendik aurrera igual praktikara edo zuen interesetara gehiago lotu nahi dituzuen gaiak erren eberen nahi dituzue, momentu egokia izan daiteke, 20 minutu benditzen zezkugako horrendik dauterriak arte, eta gero, elkarrizketa natural bat zabaldu dezakegu, ikusten duzuen gaiaren inguruan, zalantzaren bat ditu bat emazaizua aipatu direnetan, ikuste gai asko ikutu ditugula, batzuk azaletik, beste batzuk igual sakonagotik, zuena da izan. Lan egiteko moduan ikasleek erronkak dituztela esan oso. Igual behaiei bakarrik sortu zatenak proiektu guzti hortan igual askotan ez. Gehiago igual sortzen zaie beste tailerretako beste horietan. Guai be eskolan baita salto hori emateko zean prozesuzatik askotan ikusten gendun baita proiektu bidezko metodologionak ekartzen zigula momentu askotan eta gure eskolan, zaniztezen eskolan, baina bai oso gidatua zen gauza bat. Ume bazituzten erronka, baina zazpi urte hartzen joko dire. Haundixenak oso txikixa dira. Eta orduan horrei bueltaka ibilidea eta bai bat zen arrazoi hori ez, azkenen dukain dezte gidatze hortan etzeola hori. Eta orduan horre buelta bat eman izko hori. Erronka badituzten? Bueno, igual pertsonala beraienak bai. Baina gero askotan egia da oso gidatua da gure kasu. Eta horrekin puztu eman. Izertiduntea eta minutu bat egin uste nola zela nabantatzen? Nire zalantzea zaten da, pizkatez jarduerak nolabait batzuko da pixat aurrikusi egin ditut,
bidea aurren interesetatik batzutan. Eta, bueno, botaz egiten ditugu, eta erabakitzen dugu gaia. Baina, lantzen ari zen hortan, gero sortzen di beste bide batzuna, da? Eta batzutan hor, pixkat, zalantzen ditugu, bide hori iriki eta utzi. Baina, lehen hasitako bidea itxi gabe. Eta hor, zer itxi eta zer utzi. Gero batez hor, kontu izan duen nahi izan dugu, bueno, ekoizten ari errenbeste zeman, ez? Eta askotan kontratzen ezena da, nire hilabete pasada, ze, bueno, ezagik, guk askotan 3 hilabeteka funtzionatzen dugu proiektuak. Batzutan luze gire egiten zage. Azpi proiektu bat eratzen dira, baina batzutan gaiatuko, ja horrenbeste. Baina, jo, ez dago eskuak endoz askorik. Baina gero, landu gendun ba, iniz egiten gendun ba, bezkan ez dut dugu, no? Ez? Jaso du hori. Baina batzutan sensazioa da, hau entego ez denez, baina bukaerarik eman gabe. Ez da, gaur nire kezka hori zaten da, azken xedea bai, eta hori gina duela, baina montakarten ulertu behar zuen. Nik ustuzko, hau da horrekoan hitz egiten dena, dauzela bi gauza kontuan ditugunak ez hartzeko beste bide hori dira. Bat da, azken xede horren pixua zeinan, baldin bada zerbait normalien izaten delako kanpora beirako zerbait, eta orduan kanpora beirako izate hortan eta zerbait erakutsi behar hortan normalian gauzelako horrei bideratuta, eski igual gauzak izan bidea gehiago barrurako, kanporako baino. Eta gero bigarrena izan daike, jarduera batzuk zuk aurrez diseinatuta dakotzunak, seguramente dakotzu horrez diseinatuta eta kurrikuluna buruan dakotzu askotan. Claro, eta orduan beste bideatutakoa dakondok esaten deben vertigo hori, hortik zeateako da. Ni uste horrek emuten dozkula baita bilurra, atzen dian bestia lotuagoa daku eta orduan dio bi gauzak da hori, azken xede kanpora jarri eta igual kurrikulunan presiño hori pixkat ez dozkuna izten askotan beste bide horrek hartzen eta sensazioa albaitela. Kasu honetan kurrikuluna hartu gure, bigarren mailako izan da, zigarren mailakoa. Zuk esan nahi duzuna da, abiatzea eta gero ez bukatzea. Bai, hasi eta, bueno, desagertzeak dauden alemanekin ditakia. Eta batzun zaugarri eta beratzen. Eta gero beste liburu bat hartuta, bueno, gaina ardurazko hartuta, tundra eta, bueno, erabiltzen ez ditugun itoi bizitokia dira, baina, ez, maila hortara eta du, eta hau egin bat eta zer esan nahi eta beste sartuta, bueno, bizitokia dira, baina, bueno, bizko egiteko asmoa. Filtroa jarri behar dela, eske bestela enbutuan sartu eta bestela oso dispersoa dela. Baina aldi berean batzutan ere inkoherente bagea eta guk egiten ditugun gauzak beraiei egiten ez diguzten, ez? Zene liburu bat askotan hasi ez irakurtzen dautzi egiten. Eta guain ere askotan esaten eta hasi dira proiektuan eta esaten diet edo gazten eta baina guztua izata. Ba ez, egia esan ez, dautzi. Beste aukera bada, proiektua bitan zatitzea. Eta beraiei aukera ematea ere, denak ez dezu ezertan azken xede hortara jun behar, bitartean beste proiektua ere gauzatu zen ezak. Norbaiten nahi du hemendikan jun, ez? Norduan ez dinago, azken beste pixu hortik. Bukerako emanaldi hori kendu behar dugu. Edo bide eman behar diozue baita ere, hartu duen horri ere agerian jartzeko, beraiek egin duten lan hori ere agerian jartzeko. Edo besterik gabe, ezin da, ez? Zenik batzuei ere esaten diete. Hasi, baina badaki, ez dura egin, hasi, baina lau urte ditu eta azten da, ezin dut, pixkat itxaron beharko dut. Eta esan dugu ez ezin behar dezu, eta venga, nik lagunduko izut eta nik moztuko izut eta ezin dezu. Eta zut egitea, eta hortan duderatzen ez erotzen ez dela. Azken, borobiltze hortan, neuk forma emanen ez, nik uste dut, nik uste dut, proiektua bera, zer proiektu, zer gai, eta azken xedea, da, ez da importantia, nire ustez. Nire ustez importantia proiektu baten da, uniak zela lan itxen daren, unia zela pentsatzen jartzen duzun, taldea zela dinamizatzen den, eta prozedura. Importantia da prozedura eta metodologia.
azken xedea eta proiektuan titulua zelan duko dan, da eskusa, nire ustez. Importantia da, irakaslean papera, uniei laga eta ez aurreratu. Konfiantza eduki uniekin eta ere potentzialtasunean sinistu. Laga ere bidea aurrera etxen eta zu gidari limitiak ipintzen eta bidea zuzen zen eta oin kurbia eta oin hau eta oin rotondia. Kontuz. Galdera inteligente batzuk bota, planteamentu hon batzuk ipinik edan eta unien martxan jarri. Eta importantia da, talde dinamika, talde lana, kohesioa eta unia bena zela jartzen den horri aurre itxen. Esploradore txikixak izen dira dira. Nire ustez da, hori da. Helburu, azken xedea, niri plin importajat, pankarta bati, zatarragoa, politxagoa, letrako gerrak, ez dut ardura. Gauzia da, zela planteatu dan, zela jarri dien uniak horren aurrian lanian eta prozedura. Eta irakaslean papela oso importantia. Eta ez aurreratu, laga uniei pentsatzen, laga uniei hipotesisa botatzen aurre inorri, eta gero begiratu liburuak adituak ze esaten duten konparaketakin, eta hau falta jaku ikasteko, ontan hobetu bio, hobetu, dana jaso, eta nire Nikola ikusten dut bintzat proiektuen asuntua. Azken xedea, horre hongo da, baina nire ustez da, gehixau, eskusa, uniak martxan jartzeko, eta nire ustez importantiana da, prozedura. Eta konstruktibismo hori eta aldamiaje hori, behetik gora eta une bakoitzak ze bide itxen daren. Uniak argi dukitzen bo, uniak zela pentsatzen daren, eta une bakoitzak ze momentutan da hon, ja, ez dako bineko problemei. Eta fija une bakoitzak bere mundutxu hortan aurrera doian, pausuak aurrera emoten doian, eta Nikola ikusten dute, nire ustez, hortan datza metodologia. Eta adin aniztasuna, txapo. Gela txikixagoa die, une gutxi hau die, ailegatzez haunde bakoitzea bere erritmora eta bera nundi daun lagundu zeinke une baina. Nikola ikusten dute, nik proiektuen asuntua hola ikusten dute. Niretzat, hola litzake. Importantia da, prozesua. Eta ze jarduera planteatzen dien, zela planteatzen dien, eta ikasleak zela jartzen dien horren aurrean. Eta zuk zela eraitzen dozun lan hori aurrera eruatzea. Irakasle moduan, gidatuz, nik hola ikusten dut. Ni ados nago, leire komentatzen honakin, ikertzaile izateakin eta, claro, aipatu duzun ideia bat da, beraiek hartutako bidea. Eta beraiek hartutako bidea, beraiek hartutako bidea, eta gero ez dutela borobiltzen. Baina, claro, ari baldin badira, esan nahi interesa duta eta ikasten ari direla. Nik uste hor klabe bat bai mantendu. Eta zuk eukizenke ari diren hortan azken emaitzat zure buruan. Baina zute azken emaitzat. Eta uniak iritsi aldie azken emaitza horta beste lan diferente bat etxen, adierazten datuak, grafikak eta indeizke milian modutara ez zuk buruan dokasun grafika. Beste modu batera da adibide bat, adierazi aldie datu horrek inadituzte sekulakoak, lan diferentia konpara, hau ikusi honek, hau ipini da honik, hau benean ipini nik neria mejorauko doin pin pan pun pan. Eren arteko dinamika eta eren artean ikasten dabena, da, superaberazgarrisa, Nikola ikusten dute, eta lasai, eta bidea ingo da, eta uniak aidie, eta proiektuak aurrera ingo da, Nikola ikusten dut. Baina nik ulatzen ez dute, eta bat nago horre, aldi berean egia da, eta nik uste estilo narratibo hori nahi eta inbatu dut, eta badagoela, hau da, bukaerara iristeak ere bere garrantzia badula iruditzen zait, neurri batean, markatzen den xede hortan norabide bat esaten denean ontarako eta hau egiteko ari gara, nahi bintzat egin dudan lan estilo guztietan ondo funtzionatu izan du ideukitzeak olako aranoa eta umeek ere bai, etortzen ziren momentutik hasten zirako lanen eta bazekiten hau egin behar bat, hau egin da gero zer egin behar zuten, eta horrek errazten du eguneroko dinamika hortan beste modu batera beraiei lagundu bat. Ez zu ardaz proiektu bat epiko zu, eta ardaz proiektu hori be uniekin erekin gutxi gora berako bat egin zeik, ardaz proiektua ez da,
nondik nora joango da proiektua, ardatz proiektu batek, hola, zabal, eta gero jungo zazu hor jarduerak eta planteatzen eta unien dudak eta ekartzen dituzten dudak eta etxetik ekartzen daren informazioa eta jaso duna eta osatzen eta ardatz proiektu batean bila da. Klaro, ikibiozu, pixkat, nondik nora izan leikien bide hori, oin proiektua irekia baldin bada, gero, nobedariak etorriko di, eta nobedari horrek ongi etorri. Bat etortzen dita horrek egiten dizu. Piskat egotu behar bat, daik esan dekena, bat pasa momentu batzutan, da momentu batzutan ekarri eta esan bai hori ikertzeko interesa daukazue eta segi, baina hau ere egin behar dugu, gogoratu hartu eta bat. Nainoan esatia, azkenengo xedea ez dela izan diarola sekulako prozesua ona izan bati bada, eta taliak ondo funtzionau bati bada, eta uniak lanian eta ondo egon badie, eta erak izan badie protagonista, eta ikasten badoiaz, eta pausoak aurrera emoten badoiaz, eta heldutasuna eta zertzen aibadia, bidea ondo doia, hori da nahi kemazu. ez izan sekulako azkenengo lana, azken xedea, niko da ikusten, no? Neurriko izan behar dura, baina egin, albidez, lehenkoan ere gai honen gurez bai, komentatu genuen, azken xederik gabe egingo bagenu ere prozesuaren garantziaz, baina nik uste badula baita ere norabide hori markatzeak ere garantzia, nik uste badauka hori. Gehiago beste zerbaitetan nahi bali badezue. Nik galdera bat naukan koloritzeko, baina igual agian ez horrein momentua edo da pixkatxo bat atzarriko hizkuntzak nola lantzen duzuten aniztasunarekin, nola lantzen duzuten ahozkotasuna, idazkera, irakurketa, eskola, nola... Gurean gehien bat ahozkotasuna da. Oda, idatzia, ezer gutxi eta zaharrenen kasuan. Besteetan ahozkotasuna da gehiena. Hasi ginen liburutegian inglesare planteatzen, egia da batzuk hartzen dituztela ingleseko lanak eta baten batzu, baina batez ere zaharrenek egiten dutela inglesarekin lotutako lan bat, edo proiekturen bat aipatzen dutela, edo kantu bat itzultzekoa, baina normalean espezifikoetan jorratzetan gaia. Normalean espezifikoetan, baina ez dago testu libururik, Hizketaldiak hasten dira eta hizketaldiak eramaten duen lekura talde hori, hortikan abiatzen dira, zaharrenak dira uste toainak dira gramatika apur batekin. Eta zaharrenak... Baina egia da ze lehen urtean ere bisita desente izan genituen gurean eta ingleseko irakasleak ere tartean, eta harrituta zeudena zen nola hitz egiten duten, hau da nola ez dian kikiltzen, nola aurra egiten duten eta hitz egiten duten, ez da? Zaharrenak seigarren mailakoak, Sei bakarrik bost eta sei segarrengoak bakarrik hartzen dituzute? Ez, lau bost sei, ibiltzen dira, badago bat laugarren mailan oso hitz egiten duna, ze aspalditik atzerrira bidaiatu du gurasoekin, eta hilabete pasatzen du Irlandan, eta hori zaharrenekin dago. Ez dugu hartzen kontuta zenbat urte ditu. Eta bere arreba txikiak 5 urte ditu, eta hori ere joten da, espezifikotara, eta ibiltzen da, baina gehien bat hitz egin, ahozkotasuna egiten dutena, eta espezifikoetan hori bai, ordu erdiko saioak dira. Zuek adibidez lehenago proiektu kalan egiten zenuten? Inglesa sartzen zen proiektuetan, bai. Saiatzen ginean, ahalik eta egia da batzutan, hori, kaltzadorea erabiltzen zala, Adibidez, unibertsoa, inerik badauka unibertsoa, hala, ez? Unibertsoa. Zet hori dela kaltzadorearekin sartzea, ez? Aldiz, manizerdakit, azalpenen bat egin behar baldin bada, eta ni batzen naiz unibertsoa, eta askotan zeuden, manizerdakit, ilargiko imagenak eta lehenengo akuntzana eta inglesez hitz egiten, eta hortik antiratzen zen gehiago, ez? Ze esaldi esan du, nola zan, ilargia zapalduzun horrenako, hortik hasi tiratzen eta hortik noa eraman dugu, hola zan gehiago, baina, zaila da, inglesarena, zaila da. Nik esango nuke gehiago ahozkotasunari eman behar dugula eta gero. Idazketa prozesu ere oso
oso zea da, eta jazte baldin baina gaina inglesez idazten, ja nastutzen dugu idazketa prozesu guztia, eta nik uste atzeratu daitekela pixkatxo bat, eta bitartean ahozkotasuna landu. Eta gureak oso gustatuko dira. Ontxe bertan, ordu erdikako saioak dira. Eta horten dira, 5-6 ikasle. Eta 5-6 ikasle horiek, zeinek beraiek juten dira, edo zuek aukeratzen dituzue 5 horiek? Guk aukeratzen ditugu. Ontxe bertan espezifikoetan, guk aukeratzen ditugu, gutxi gora bera, ikasketa prozesu hortan nun kokatzen ditugu. Eta ez beti berdina, gau, matematikarako eta ingleserako ez dira berdina. Eta musika adibidez? Musika daukagu, guain esatezu, gaur egun gorputzaldia tailerra daukagu. Daukagu gorputzaldia tailerra, nun ez da aukeraketa librea da, nahi badute juten dira, ze bitarte hortan edo artea edo arroztegia dago irekita. Eta daukate aukera. Egia da batzutan gidatu egiten degula, eta nizerrakit, relajazioa edo yoga edo ez dakiz sartzen diegula, baina normal